Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, astelenik bai, gaur buruko min apur bat baldin badaukazue, asteburuan parranda egin duzuenaren seinale izango da. Batzuk sofan egoten dira jea pasatzeko, beste batzuk mendira joaten dira eta beste batek aspirina hartzen dituzte. Gaurko egunez 1889an Bayer enpresak aspirina izena erregistratu zuen. Sendagaiaren patentea bereganatu zutenean jarri zioten izen hori azido azetil salicilikoari. Ados. Azido salicilikotik abiatuz, Charles Frederick Gerhardt kimikari frantziarrak 1853an azido azetil salicilikoa prestatu zuen lehen aldiz. Sahatsa aberatsa da, azido salicilikoan eta aspalditik erabili izan da gaixoak tratatzeko. Hipokratesen testuetan ageri da lehenbizikoz sahatsaren osto eta azala erabiliz eginiko sendagaia. Egiptoarrek, sumertarrek eta txinatarrek lehenagotik ere erabiltzen zutela uste da. Arrapasa izala ezanda, tripi bat janda, patxerra edandata, aspirina bat ezatzen falta, gure bandak dara batzanatak dira trampa, gure bandak beti kanta galanta, gugara whisky zuberiz fanta, aparta batan ere Maria, estarrian beti herrimenegarria, zure belarrian aztenen saria. Munduan badira aspirina batek konpondu ezin ditzakeen arazoak, lifedema da horietako bat. Bereziki bularreko minbizia pairatzen duten pertsonei eragiten dien gaixotasun kronikoa da. Minbizi mota horri aurre egiteko erabiltzen den tratamendu kirurgikoak sortzen du. Ezoiko likido pilaketa eta egun bigunetan makromolekulak pilatzea eragiten du. Besoa aztea izaten da gaixotasuna somatzeko sintoma nagusietakoa. Izan ere, giharren eta azalaren artean likidoa pilatzen hasten da eta horrek eragiten du besoa aztea. Azala tenkatzea eta artikulazioetako malgutasuna murriztea ere izan daitezke sintomak. Linfedema dutenek kontu zibili behar dute besoan kolpeak hartzearekin edo zauriak egitearekin. Bero handia ere ekidin behar dute eta kaltetutako eremua estutzen duten arropak ez dituzte erabili behar. Zama astunak ezartzea, gizentasuna eta hipotiroidismoa bezalako patologia kontrolatzea eta azala eguzkirik babestea dira gaixotasuna zaintzeko moduak. Jarri esku bat bularrean, sumatzen alduzun barnean, tximeleta bat. Biego mingen kiribil, zure behazin musukan dabil. Irratian hitz egiten dugu noi edo oroar komunikazioaren munduan gabiltzan noi garbi hitz egitea eskatzen zaigu. Hain justu ere gaur logopediaren nazioarteko eguna da. Hainbat eremutan giza komunikazioaren ikerketa zientifikora edo teknikora zuzendutako disiplina da logopedia. Hitz egiterakoan, hizketarako solturan, idazterakoan, ahotsean, entzumenean eta beste hainbat alorretan izan ditzakegun nahasmenduak hartatzen dituzte logopedek eta arazoak dituen pertsonaz gain, bere familia eta inguruarekin ere lantzen dute gaia, heziketa eta prebentzioaren ikuspuntutik. Esan nahi dutena eta eskatzen dutena behar bezala azaldu ezin dutenen egoera bistaratzeko ospatzen da gaurko eguna. Aurrei zein helduei eragiten diete eta sentsibilizazio kanpainek inguruan izan ditzakegun kasuak errazago somatzen laguntzen dute. Resulta que andaba con la molestia que da la lengua mordida y el exceso de opinión. Cuando pareció centro, translúcida y bonita como un acento y me enseñó. Ea aurrengo nazioarteko eguna argi eta denok ulertzeko moduan esaten dugun ba. Gaurkoa eskulturgileen nazioarteko eguna da. Obra artistiko horiek egiten dituztenen lana balioan jartzeko eguna da eta Miguel Ángel Buonarroti eskulturgile italiarraren jaiotza gogorarazteko hasi ziren ospatzen. Marmola, brontzea, egurra eta alokatza dira bestearen artean eskulturak egiteko gehien erabiltzen diren materialak. Munduan zehar dauden eskulturen artetik ezagunetarikoa da Brasilgo Rio de Janeiron dagoen Korkobadoko Kristoa. Hiriaren zaindari lanak egiten dituela dirudi eta 38 metroko altuera du 8 metroko oinarri baten gainean.
Alexander Calder, Antonio Canova, Auguste Rodin, Donatello, Fernando Botero, Gian Lorenzo Bernini eta Luis Buggode izan dira eskulturaren alorreko historiako izenik nagusienetako batzuk. Entzun ondo hau, Salvatore Garau, artista kontzeptual italiarrak $18,300 saldu zuen eskultura ikusezin bat. Jakingo nuke gustora, zer esan zion erosleari, bera erosteko konbentzitzeko. Anymore, and which side are you on, boys? Duela 39 urte burua horrelakoetarako ez dutenak erresuma batuko mehatzariak ziren. Margaret Thatcherrek sektorea privatizatu, baldintzak okertu eta mehatzarien sindikatuari erronka bota ostean, gaurko egun ezekin zioten historiakotzat jozen grebari. Mehatze gehienak itxi eta 20.000 lanpostu desagertarazteko plana zuten. Ia urtebete irauntzuen greba erresuma batuko luzeena izan zen eta langileen porrotarekin amaitu zuen. Ia egunero istiloak izan ziren eta gobernuak gudazikina ere erabili zuen langileen aurka. Grebak eragindako ikatz falta hornitzeko Poloniak saldu zion ikatza erresuma batuari. Borrokan aritu zena eta gaurko egunez hiltzena Mary Pulitzer lapurtarra izan zen, militante komunista eta nazien kontrako erresistentziako kidea izan zen. 1953ko martxoaren 6an hiltzen Auschwitzen tifusak jota. Emagina zen Pulitzer, Alemaniarrek atxilotuta 1953ko urtarrilaren 24an Parisaldeko Roman biletik Auschwitzera bidali zuten erresistentziako emakume ez judu eta gehien bat komunista ziren beste batzuekin. Haien artean fusilatutako askoren alargunak zeuden. 230 bat zirela estimatzen da. Biarritz sorterriak bere izena karrika bati emanez omentzen du. Maisonabe industrialdean dago, aireportutik hurbil. Karrika horretan Atlantika argitaletxearen egoitza ere badago, besteak beste. Mugerren ere izen berbera duen beste zumardi badago industrialde batean. Arkuelen dagoen osasunetxeak ere bere izena darama eta frantses estatuko beste zenbait hiritan, Paris tartean, Gu Georges et Marie Pulitzer izenarekin bikotea gogorarazten dute. Pulitzerri askatasuna ebatsi zioten. Txamponaren beste aldean, Ganak gaurko egunez aldarrikatu zuen independentzia 1957an, Britainiar inperiotik askatuz. Saharaz hegoaldeko Afrikako lehen herrialdea izan zen independentzia politikoa lortzen. Kwame Nkrumah izan zen independentziaren aldeko mugimenduaren buruzagia. Ordura arte urriaren kosta bezala ezagutzen zen eta independentzia aldarrikatzearekin batera hartu zuen Gana izendapena. 76an kolpe militar batek Nkrumah agintetik eraitsi eta Ankara generala ezarri zuen haren ordez arrezkero behin baino gehiagotan hartu dute militarrek aginpidea indarrez. Gaur egun 30 milioi biztanle inguru ditu Ganak. 1982ko konstituzioaren arabera Gana errepublika presidentzialista da. Errepublikako presidentea da, estatu burua eta gobernu burua. Parlamentuak ganbera bakarra du, 275 kidez osatua, eta Gana 16 eskualdetan eta 275 barrutitan banatuta dago. Ondo jarriek Julen. Ez, oraindik ez. Ze borrokak dituen Julenek hemen gure gonbidatuen kamararekin. Hau ardurak, gotzi zaizkizunak, Gonbidatuago dotore ateratzeko beharko, zerbait itxurazko egin? Bai. Hainbesterako ere June ez dakituz? Ez dakit. Bueno, igual nahiago du horregona,
Bueno, zuek ez dakit, baina nik jada faltan botatzen nuen bigarren kafea egitea, eta hemen egotea, saio hasteko desiatzen nabil. Gaur Aitor helduainekin hasiko dugu astea. Gaur bihar eta etzi Tolosan egingo den Menditurrean inguruan eriko gara berarekin. Idoia Davila Uzkudunekin Oscar sarietarako porra ere egingo dugu. Zilantroa eta wasabiaren bidez bidaiatzeko aukera ere izango dugu. Nigo, ea, saio hasteko esaldia nola zen gogoratzen duzu? Arratsaldeon entzule, martxoak 6 ditu gaur eta astelena da. Ongitorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreo, gaur momentu batean 30 jendeaz edo 30 jendeaz ari zela jende zaharra. Aipatu duen emakumea, baina aldiz astelen ikaragarriarekin etorri. Gezura da. Eta oraindik zerbait, produzitzeko moduan ez dut ikusi, nik julen goiz guztan. Zarrak izatea argi eta garbi leporatu diguna. Bai, baina eskerrak zarrak hemen garen, Zer, hiri probetan bezala, hiri bat makal eta ini, nora guazen. June Romatet Ibar guren. Toin arratsaldeon esan berdet. Naizun esan tzazu. Aurkezpena eta gero. Naizun esan tzazu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hiri probetan ez dakiten zakur zarretan zarra bada bera, eta eskerrak gaur goizetik hemen fin ibili den, ze besteak ere pixka makalduta gabiltza ezpentsa. Julen Goikoetxe horbe gozo, arratsaldean. Baita zuei ere. Ondo? Ondo. Maia faltan botatzen duzu? Ez. Izketan ari zaizuena, Uini Guasensio Lurbide, gaur bigarren kafeak begiratu inbarko dut. 553 garrena du, arratsaldeak 4:16 minutu eta 16 segundu, 16, eta martxoak 6, gu 3 gara, bibider 6, baina ez da gitzerkin bidertuko garen. Arratsaldeon guztioi, ongi etorri. Kafe kopuruarekin, 3 bider 2 kafe 6, martxoa zela. La, lolo, bestela ondo. Lotura. Esan dakoa, arratsaldeko 4:16 minutu sintoniare bukatu zaigu eta hasi bezalaxe, abiatu beharko dugu saioa. Inozoa goizetik, gabil ispilu bila, kalean aurkitzeko badu aukera pila. Islabari, antza bion nabari, biok berdinak gara parez parean jarri. Gaztetasunaren aingura zaren horrek, zein duzu, maite dut? Nire maite duta da gaur, garan Unai Iturriagak Zugazart moduan egiten duen tira. Asko gustatu zait gaurkoa. Gaurkoan daude Jak Orojakiller eta Beti Baleki bere bi pertsonaiak berriketan, eta Jakek esaten dio, erabaki dut aste hau baliatzea gizonezko legez ditudan privilegioi buruz hausnartzeko. Eta Betik erantzuten dio, alegia aste honetan ere protagonista izan nahi duzula. Eta ez zait gustatzen bertan gertatzen dena, errealitate bat delako, baina gustatu zait asko hau publiko egitea horrelako tira batekin. Simetria triste honek biok berdindu gaitu. Gora Zugazart, duela gutxi ere zoriondu genuen, lortutako argia sariagatik, eta tira, jarrai dezala gure irriparrak ateratzen eta gure kontzientziak astintzen, ze uste dut bietatik egiten duela oreka ezin hobeaz, eta gorai! Parezer islabatzen dute, zer islabatzen dute. Inozoak ispilu bila izan du kantu honek, Petiren manipulazio estrategiak diskotik. Dagoeneko 3 urte betetzera da diskoa, baina
indarrez beterik jarraitzen du eta fresko gure belarrietan, ez dute inongo loturarik egin nahi abestiaren izenburuarekin Julen Lasai, besterik gabe aipatu nahi nuen edo goratu Petiren lan hau, eta hori esan da, zein da zure maite duta. Tira, nire maite duta nolabait ere, askotan topiko bezala erabiltzen den esaldi bada, baina tunelaren amaieran argia ikustearen kontzeptu hori ez, eta azalduko dut zergatik, kuadrilako batek eta bere bikoteak azaroan biski batzuk izan zituzten, bi umetxo izan zituzten, eta hoietako batek jaiotzean bertan, bihotzeko arazo bat arteko, jaio eta berehala ebakuntza bat egin behar izan zioten. Eta pasaditu, azaroan jaio eta orain gutxira arte, gurutzetako erietxeko zaintza berezietako unitatean egon behar izan dute, berantxe, familia Bilbo inguruan etxe bat hartuta, beste txikia zaintzen, 24 orduera bat, etxetik ospitaletik etxera, eta duela gutxi bigarren ebakuntza bat egin diote, eta iragan asteko kontua da, behintzat Donosti aldera karri dituztela, jada behintzat zaintza berezietako larritasun horretatik eta aterata, oraindik ere berrekuperazio prozesu luzea eratzen zaie aurretik, bide luzea dute egiteko, baina tira, gurutzetako zaintza berezien izen hori ja ezen zute utxabakarri ja bada aurrera pauso nabarmen bat, beraiek ere indartsu daude, eta horixe, tunelaren amaieran argia ikusten hasi direla dirudi, eta hemendik besarka da bana, eta animo guztia. Animo, beraie eta baita inguruko ere, dagokizuen neurrian, eta tira, argia ikusten bada, gaitzerdi horrelakoetan. Nik kontatuko dizuet, nire maite duta eta nire maite dut eza, eta maite dut ezetik hasiko naiz. Atzo, dakizuen bezala, Georgiatik bueltatzen ari ginen, gero gurekin izango den Idoia Davila eta biok, eta baita Elena Etxebarri eta Bastin Fundazioko komunikazio arduraduna, eta goizean goiz, 6-10 gutxiagotan hartu behar genuen, Tiflisetik, Tbilisetik hegazkina, eta kontua da, Lufthansarekin abiatu behar genuen bidaia hura atzeratu egintzala eta ikaragarri atzeratu zen, eta galdu genituen konexio guztiak. Oinentzungo duzun hau esan zuen presoak oiukatu maitaleak matxaienak lurrari erizainari gaxoak Badirudi, oihartzunarekin entzuten gintuzuela, baina dagoeneko joan da beraz takigu. Zerbait izango genuen, soinu iturriren bate zabalik. Tira, kontatzen ari nintzen bezalaxe, goizean goiz, Lufthansa konpainiarekin hartu behar genuen hegaldi hori atzeratu egintzen, nunbait, azalpena izan zen, maleta bat galdu zutela, edo okerreko maleta bat sartu zutela hegaldi hartan. Zeit, badakizu, legeak dio, hegazkin batek, berez ezin duela egan egin maletaren jabe azpalin badago hegazkinean. Beste kontu bada, maletak galtzen dituztenean maletak joaten direla. Jaberi gabe batetik bestera zure txira heltzeko berandu bada ere, baina tira. Ibili ziren, lortu zuten topatzea, baina okerrekoa topatu ote zuten, kontua da ordu talarden berandu atera ginela, iritsi ginen Munitxera, eta bertan handiken Frankfurtera, eta Frankfurtetik Bilbora ekarri bar gintuen hegazkina, dagoeneko galduta genuen. Baina maite dut ez dudan nada, ara iritsi ginela, eta inorketzigula azalpenik eman, azafato eta azafatak korrika irten ziren, euren urrengo hegaldiak harrapatu nahian, eta antxe geratu ginen, ez da egit, H edo J edo Y-koa atalean, aeroportuan. Bueno, eta orain zegin behar dugu. Maleta jasotzera joan eta berriz ere fakturatu, beste hegaldi bat topatu, konpainiarekin hitz egin, baina nun, hemen ez dago inor. Eta tira, jarraitu genuen urrengo hegaldiaren bila, aplikazioan Idoiak ikusi zuen, nunbait esleitzen ari zitzaizkigun hegaldia, atxaldeko 4 abiatuko zela, hori izango da, baina txartelare beharko dugu nonbait, eta, bazkenean ibili ginen, antxe, Lufthansako informazio
maitxo batetik bestera, zoazte jotara, atxera eta kara, eta lako baten iritsi ginen toki batera, eta, jarrera izan zan pixka da, baina iritsi zeate, eta egia esan ni amorrazio biziarekin egon, eta antxezta bai datxo eukin nuen, ez tipoarekin esan, ez da normala, eta haizue baino ez izten jorke jatu, da markatu, nik egaldi gehiago galdu ditut, eta beti topatu dut, norbait esaten haizue zoazte ona, hemen topatuko duzue txartela, hau egin behar duzue, edo bestea, eta honetan ezerrez. Kontua da, ez da Lufthansarekin hartu ditugun azkeneko 6 egaldietan atzerapenak izan direla, ez da justu ibili garen lehenengo, baina orain gontan egaldiek galdu genituen, eta gordeko 12etan Bilbora iritsi beharran, atxaleko 7etan iritsi ginen, egun ostia, iago pasa batean, aeroportuan pasata. Batez ere jarrera hori da, gustatzen ez zaidana, eta gero mundu guztia hegazkinean entzuten noen Lufthansarekin kexaka, da esaten, zer den mitoak eraustea batzutan, ez? Konpainia europear bat, Alemanian errotutakoa, Alemania bezalako herrialde ustez aurreratu eta efiziente batekin, eta ez dakit, nik askoz garapen prozesuan dauden herrialdeetako konpainiekin asko zerbitzu bea lortu dut, eta egia esan nahiko nazkatutan nago eurekin, ze beti dozkago arazbak, tira. Eta hori da nire maite dut eza. Baina, badut maite dut bat, eta da, egaldi hori hartu aurreko gauean, gogoizeko 4etan abiatzen ginen hoteletik, aeroportu inguruan, Georgiako hiriburuan, Tifilisen, gozen nintzela, nire bidaikide getuten afaltzeko intentziorik, eta horrako batean, 11 lorden gutxiago zirela, esan ostras, nik zoze jan beharko dut. Antxe Google Mapsen jarri eta inguruan hotelak noski etzuen jatetxerik, olako, aeroportu ondoko txoko bazan. Eta hartu Google Maps, lehenengo saiakera, bigarrena, hirugarrena dena itxita zegoen, egia esan bidea nahiko arraroak, argi gutxi, errepiderik ez kasu batzutan, eta antxe erdi lokatzetan, zorionez todoterno moduko genuen da, bagindu azen da. Mapsen bilatu, han ingurutik gehiago urrundu nahi izan gabe, topatu nun, gidari, kamiolarientzako jatetxea jartzen zuen. Ara gago naiz. Iritsi nintzen, kilometro bateko zuzengune bat kamioiz inguratuta, eta ara sartu nintzenean konturatu nintzen. Ostra, nik ez daukat hemen laririk dagoeneko, Georgiako txamponik agortu ditut, pentsatuz biharri aeroportutik buelta egiteko beharko ez ditu dala. Eta jo nintzen galdetzeango jabea edo arduraduna zanari, eta credit card da, no credit card da. Ok. Only cash da, no cash da. Tornun galdetu zidan. But what it, ez? Oso ingeles gutxi egiten zuen, nik Georgiara baino gehiago edo nola ere, eta but not cash, esaten nik. Zeskatuko izut, ez padokat dirurik. No worries, what it? Konturatu nintzen anorpegian eta lauitzabekin, ikantzak eta junai paken eta lasai honei gizuna. Esan nion, all good, eta antxe sein nindun, eta ateaz izkiten oiasko puxka batzuk, patata frigitu batzukin, eta eskin izizkian edari batzuk, eta ondoko mailan antziren kamilari batzuk galdezkan, ungoan nintzen, nahiko lan esplikatzeko, Euskal Herria, txatu nintzen, Jordi Demetratz errealeko futbolistarekin, baina hori eretzuten gehiagi... Ezagutzeko bedela uste dute. Gehiari ezagutzen, eta tira, gutxera azaldu nien, antxe argazkiatzuk atera zizkidaten, gero WhatsApp ez biali zizkidatenak, zeskatu zidaten WhatsAppa, argazki horiek bidaltzeko, grazia intzien, baina kontu da maite duela jendearen abegitasun hori uste dut beste inon ere topatu izan dugula denok, lasai, ordute egizkampo ere jaten emango dizugu, edo lasai, dirurik gabe ere oiasko puxka batzu jango dituk eta junai etxea falduta, telea falduta. Eta alas izan zen, eta hori maite dut, eta hori nahi nuen kontatu, ze egia esan gizon Georgian bizi zen, jatorriz iraniarra zen, esan ingeles eskasa, baino lortu zuen, hainbat goza kontatzea, eta ni pozik, eta tira arke, eskuzabal hartu nindun, zor diot, egon ematean tibilizira bueltatzen manaiz, ara joan eta oiasko puxko horiek, ez da egit, ordaindu do behintzate eskertzeko bisita, eta hori kontatuta, arratsaleko 8:08 ditugu, eta saioarekin hasi beharko dugu, naiz eta oraindik lehen gonbidatuari beren maite duta, eskatu beharko diogun. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Aitor, heldu egin, arratsaldeon. Berdin, arratsaldeon. Eta ongi, torri berriro bigarren kafera. Hori, eutxi. Maite dut agaldetu jarrizu? Ez dizut, aurpegi honekin nahikoa agertu ez da. Sorpresa, giada julenek esan zidala, eta hontxe jabetu. Gaina, abixauta zegoen. Abixauta zegoen, Bentsa, normalian, ez da horrela izaten, baina. Eta papatekoetakoen nahi zona. Baina behi da, flash hori, esaten zenuena nola zen? 30 urakok... 30 askoko zaharrak.
Oantxe elkarrezutu geha, baina... Nola izena deu? June. June Aitor. Asko maite zaitut. Listo, esan da. Baina... Bapatekorako ez da ona, baina moldatu da, Zakur zarra. Ai, bueno, Aitor ere gure klubean dabil, Bueno, gure klubetik gora xio igual, baina gaztetxe batera joan eta kontzertu batean lehen lerroan egongo bagina, oie, zarrak. Baina gaztetxetan hor konsumitzen du. Zarra, kontzertutara joaten diren zarrek, gastatzen dute diruan, garagardotan. Onda, gaztiek ez dutela konsumitzen, ai ba. Ojo, ahora analisi bat dago, bai, ziurrenik onerako, ze alkohol gutxiago konsumitzen denaren datuak ere badabiltza hortik, gazteen artean. Bueno. Duela gutxi horixak ostatuan intzala, atzean gazte kuadria bat, da juistu antxe sardo otiat iskin baten, beste garagardo bat, jende aurra daten izan. Ez, nik barra neon nintzen gauian, eta esatizu hor berdintzula zintzen. Bai. Arratsaleko 4 eta 29 luze, Laster lauterdiak izango dira, eta orain bai, abiatuko dugu saioa, ze Aitor helduaien ez da hemen Junerekin aiskidetasunean murgiltzeko etorri bigarren kafera, naiz eta hori ere egin duen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Amairua zenbaki berezi bezala hartzen da, zorte txarrarekin lotzen da, batzuk ez dute ipatu ere ginei izaten, dortxal modura erabiltza tokatzen zaien hainbat kirolarik alderantziz jazten dute, eta halako superstizio ugari ditu inguruan zenbaki horrek. Gaur izpide izango dugun menditurrek Tolosan 13. ekitaldi harrapatu izan ordea, proiektua indartsu eta osasuntsu dagoenaren seinale da. Iragan abenduan Bilbon egindako Mendi Film Festival jaialdian sarituak eta epaimaiaren gandik azpimarra berezia jaso zuten pelikulak ikusteko aukera izango da gaur 2:09 Tolosako Leidor aretoan 7:00 hasiko diren saioetan. Film laburrak eta luzeak, Euskal Herriko zein atzerriko ekoizpenak, bakoitza istorio batekin. Tolosako hautaketaren ingurukoak hobeto ezagutze aldera, Mendi Film Festivaleko komunikazio arduraduna gonbidatu dugu, bigarren kafera, jada gurtu dugu, baina Aitor helduaien Mateo, txaldeon berriz ere. Bai, arratsaldeon, esker asko, gonbidatagatik. Ondo? Bai, ondo. Aitor, amairu? Bete-betekoa gaina, Bai, eta aitaren batien pasadienak egia esaten lehen baizu, tile geixoakin, oin dela 13 urte, oain gutxixo, baino grina eta espiritua parekoa, eta kasiko orduan ere izan genuen hori ez, zalantza hori aberkauzak nola funtzionatzen zaken, eta ja zeratik hemen Tolosan Leidorren bereziki jaso genuen haupadagurako goan hartuta, 2011, eta arrezkeroztik urtero errepikatu dela ere aintzat hartuta, aurten ere ilusio puntu polito horrekin. Ekimenaren aurkezpenean aipatu zenuten, ez? Badela nolabait ere menditurren itzordurik egonkortuenetako bat edo esan litekeena, eta gero atentzio dituzidana izan zen, nola aipatu zenuten Naparraldetik etortzen dela jende asko Tolosara? Bai, kasualidadea, esandakoetatik nonbait hori reskatatu da komunikabideetan eta atentzio niri behintzat atentzio dituzidan datua izan zen. Beste erabatera esateko da non nahitik etortzen dela jendia Tolosa. Gila da, Tolosa bakigu ez, Naparraldera begira, Urola aldera begira, Goierri aldera begira, Donosti aldera begira, ondo kokatuta daukagula, eta alde horretik bateko eta besteko jende asko etortzen da eskualdekoa izan gabe ere. Alegia, Leidor 500, 600, 700 ikuslerekin betezeraino horrela iristen gala, ez? Mendizale den jende asko, leku askotakoa, baina ez mendizale bakarrik, baizik eta zinezale ere den jende asko, arribatzen dena, ambientilo, giro goxo hori bizitzen delako Leidorren egunotan. Akaso, hori ere lortu du ez da? Mendizaletasuna bakarrik erlazionetzen ez da, da zinezale ere hurbiltzea lortu du Mendifilmek? Bai, eta badia dagoeneko ja urte batzuk horretan, nolabait ere indartu edo konsagratu garela, eta bai, erakutsi digula jendeari hau zinea dela, oroz gainez. Bai, gero generoa gehitzen diogu ez, mendia, abentura, natura, muturreko kirolak, horiek guztiak ere erakusten direla pelikula hauetan, baina bai, pelikula hauek beti izaten deguna ez da. Gidoi oso ona dauzkate, soinu banda oso politak, arrazki gintza ona,
Bai, eta historia kontatzen dituzte, ez da bakarrik Showtime. Hortaz haratago, gauza oso interesgarriak eta aberatsak kontatzen dira hemen, eta denetarikoak, hasi adrenalinitikoa izan liteken akzio eta pelikuletaraino, eta gauza barego eta ausnarkorragoak izan litezke netaraino. Eta esan genezake moko finentzat, ezta? Hau da, jaialdian berez eskaintza oparoa eta kalitatezkoa izaten da, eta orain esan genezake hautaketaren hautaketa eskaintzen duzuela. 59 pelikula izan ziren 2022ko abenduan BBK Medifilm Bilbao Bizkaian parte hartu zutenak, horren berri hemen bigarren kafean ere eman genuen, eta gero hori handik selekzio egin, hautaketa egin, eta ura izaten da menditurrean batera eta bestera biltzen duguna. Hor nabardura izaten da pelikulen jabeekin, izan ekoizle izan zuzendariekin hitz egin edo negoziatu behar izaten dela, pelikula hori guk batean eta bestean erakutsi ahal izatea, ez? Hartara guk, pintzilarekin txak bat edo beste ikutzen ditugu, haien gana jotzen dugu, eta hein handi batean, 180 oso luze batean, denek baietz esaten digute, azken batean bere dintzat nolabeteko banatzaile bihurtzen gara, hasi Euskal Herrian eta Euskal Herritik haratago Espainia osoan ere, eta honen bestean horrela ibiltzen gara. Aurten 22 pelikulako katalogo bat daukagu esku artean, eta, hietako 9 hemen Tolosan gaur bihar eta etzi, Leidorren. Hori da, eta lehen, epatu duzu, historioaren kontzeptu hori ez da, akaso mendiko pelikula gintza honetan emandak bilakaera bat izan da, irudi ikusgarriekin erreferentzia bezala, irudi ikusgarriekin lotu izan dugu garai batean duela urte batzuk ez, mendiko pelikulak, baina kasik ere orain istorioak eta horren lekuko da, mendifilmen webgunean sartu eta pelikulen sinopsiak irakurtzerakoan guztie kontatzen dute zerbait, guztietan dago istorioren bat. Eta askotan, barruak ukitzen dituzten istorioa dira. Bai, dudarik gabe. Eta litekena da. Aipatzen dezun hori nolabeteko evoluzio batean ere gertatu izana ez, kasik olatu bat ematen du ez. Bota atzera denboran eta referentzia oso daukagu ez, hemen Euskal Herrian egintzen lehen mendi zinema jaialdia 79 eta 85 bitartean Donostian egintzen, sekulako arrakastarekin. Zinearetoak lepo botatzen ziren, baina, aforo kontrolatuak ez zeuduneko garaietan, ikusgarria izaten omentzen ura. Eta orduan ere aurkezten ziren pelikuletako askok, bereziki aktibitatea izaten zuten ardatza. Gero, aktibitatea nola filmatzen zenez, horrek ere sekulako balio izaten zuen noski, baina bereziki aktibitatea izaten zen ardatza ez, Himalaian alako eginda, edo Andetako menditan alako eginda, eta hori nolabait pelikula batera edo ekarri eta ura erakutsi. Gero, olatu horretan, behar bada etorri da baita ere azkartasun baten bila, bestelako kontakizun gako artean arinagoak erakutsi eta kontatzeko joera hori ez. Eta nik orain hori ez dakit justu nun mugarri bezala markatu, baina guk 16 edizio badara matzagu mendifilmekin, eta ezagutu dugu hori hasieratik, beraz, esan genezake azken 20 urtetako kontu batera izan litekela, ja, berez ere voltatzen dela historiako kontatzera, aktibitatea kontatzera, baina ja, modu asko zen landuago zinematografiko batean, ez? Eta hori jendeak bere egin du. Gero lagundu du teknologiak ere pila bat, gauza diren bezala, ez dira orain hemen bate baina gehiagok asko bizituko genuen ez, al filo de lo imposible eta horrelakoak. Eta haiek pelikula dokumentalak egitera jotzen zuten, sekulako tresneriarekin, eta oso kontakizun dotoreak josiz. Gaur egun hori bera egiliteke, deno dakigu ez, oso kamera harinekin, kasik gailu hauexek soinean ditugula, eta duintasun guztiarekin, batipat ere sormena lagun baldin bada, pelikula oso onak txukunak aurkezteko beraz. Evoluzioak hor dabil, dantzan dabil, olatu bat bezala, baina onera, esperi gabe. Akaso hor, aipatu dituzun hamarkada horietan ez, 70ko hamarkada horretan aitor, ez da egin nolabait testigantza uztea, kontakizun mugatzea, pixkate redundantziatik, ez, mendian gaude, eta mendi erakusten dugu, redundantziatik zinematografian erabiltzen den kontzeptu bat, eta ez da txarra, baina aukera bat izaten da, ez, zer gertatu gura erakutsi, edo beste modu batera jokatu, beste sofistikazio narratibo batzutan aritu, hori da ziurrenik gehien aldatu dena, ez, gaur egun horrelako jaialdietan mendifilmen ez dela errestopatzen joan gara eta mendipuntan gaude kontatzen duen lan horietako bat. Kontakizun kronologiko hori, ez? Iritsi gara oinarrezko kanpalekura, gero hau egin dugu, gero bestea, gero saiakera etorri da, ez? Egia da, zertzela da batean, horrelakoak badaudela horrenik, baina ez, horrek irauli handi aukidu. Hala eta ere, hau guztia esan eta gero orain, halako atzerako bat egingo dut, ze aurten, bestak beste Tolosako menditurrean ere sartu dugun pelikuletako bat, 92koa da. Bale, ados, ez da, 70garren hamarkada zitzaitea, 92 hor bitartean geratzen dena da, baina bai, ere zuzendaria, badela, norabait, 70garren hamarkada, 90 hamarkada horiek zuzendari bezala ere bizitu zituen personaje handi bat, Michael Dillon. Zuzendaria australiarra da, bere pelikula Everest Sea to Summit 92an sinatutakoa eta erakutsitakoa da, eseneko aldiz,
Artean, Espainia osoan oraindik erakutsi gabe zegoen, eta joan deneko abenduan, 2022ko abenduan, Bilbora etortzekoa zen Michael Dillon, nazioarteko mendiko zine festivalen edo jaialdien sari nagusia, urteko sari nagusia jasotzera. Eta besapean ekarri zuen Everest Sea to Summit, bertan ikusi alizeteko aukera, ez? Arribitxi ikeragarri bada. Eta arribitxi bezala gainera zimarratu behar da, bat daukala horrelako kontakizun lineal bat. Kontakizun lineal bat, non alpinista bat agertzen den, beinola egiten duena Everest, oxigeno laguntzarik gabe, eta hori egin eta gero, zuzendari hau bere garaian, Sir Edmund Hillariren zuzendari eta kasik lagun min izan dutakoa, etortzen zaio, kas, oso modu jator batean, baina xirikatuz, esan ez, baina 848 metro horiek Everesterenak itxasmailatik neurtzen dira, ezta? Eta zeu, kanpaleku nagusitik igo zara, beraz ez duzu guztia igo. Hori izango balin baduzu, oinarritik hasi behar daukazu, oinarri itxasmailatik hasi behar daukazu. Australiarra, ez da euskalduna, Tim McCartney esneip, baina entzun eta egin. Buruan sartu zitzaion, tematu zen, eta lortu egin zuen. Bere kabuz, oinez, korrika zenbaitetan, tartean Iberia emate du beste Igerian ere pasatuz, pusanaka kanpaleku nagusinaino iritsi, eta gainera zer, eta gero erremate da, Everest gailurrera berriz igotzea. Igo, oxigeno laguntzarik ikabe. Hori xe, ez, 80. hamarkada bueltan egindakoa zen, 80. aukera espaldi manago, eta 82. ja, Michael Dillonek pelikula hori ekarri zuen. Hau esan da, Michael Dillonek aurten botatako halako esaldi borobil bat datorkit burura, ez, Bilbon. Eta esan zuen, gaur egun akzio kamerekin eta egiten diren kontakizun horiek niretzat ez dira pelikulak. Horrela, plast botatzen zuen. Pelikula batek kontakizun bat behar du, historia bat kontatu behar du, transmititu behar du. Eta hemen sartzen gara horretan, ez? Izan kronologikoa edo ez, historia bat kontatzea. Eta Michael Dillon horretan beti maixu izan da, eta horren aldarrikatzaile da gaur egun. Eta, pelikula hori bihar aste artez daukagu. Ez da aukera asko pelikula hori atzera berriz ere Bilboko festival garaitik kanpo ikusteko, beraz, aprobetxatu. Alduenak aprobetxa dezala, mendiko zinemaren historian gehientxuen ikusi izan duden eta sarituenetako baten pelikula hori ikusteko. Egunez egun hasiko gara, Aitor, ondo iruditzen mazaizu, gaurtik hasita, esan dugu, 3 egunetan saioak arratsaldeko 7:30 Tolosako Leidor-aretoan, eta hasteko, agur hartzai, Julen Zubiete Orozkoararen lana, Euskal Ekoizpen bat, saiatu gara, Julen gaur gurekin izaten, ez da posible izan azkena, bidaia batetik bueltan eta ezinezkoa izan zaio, bigarren kafean izatea, baina tira, Euskal Ekoizpen bat, eta Mendin Film Festivalen, 2022an, Euskarazko film onenaren saria eta gazte saria ere irabazi dituena. Bai, bisari, nolabeteko sorpresa txiki bat izan zen arentzat, baina bere lana ikusita, ondo merezitako saria gainera, Bai. EITB Euskarazko film onenaren saria lortu zuen Julen Zubieteren lan honek, Jose Ereño hartzaia du protagonista, erretiroia hartuta dena hartzaia gorbiapean lanean jarrundu dena hainbat eta hainbat urtetan, eta haren laneko bordatik oso gertu makina bat aldiz denbora pasatakoa da Julen Zubiete, zuzendaria bera, Bizkaitarra, Orozkokoa, eta beti izan zuen buruan Julenek, noizbait grabatu hartzuela. Joan hartzuela Joseren gana eta grabatu hartzuela haren zeregina, haren egunerokoa, eta gero hortik zer atera ziteken gehiegi pentsatu gabe. Egia da, zine ikaslea dela, Julen Zubiete, beraz artea badauka, beraz idei ere matera eramango zuela, eta ala egin zuen. Gero inguratu da sekulako jendearekin, tartean Paula Olaz soinu banda egiteko pelikula honi, gozo, oso suabea, ritmo goxoan di joan pelikula da, eta horretan ere Paula Olazen soinu bandak ikarari laguntzen du. Nere Falagan, arrazkilaritzan, personaje gazte eta oso etorkizun handikoak biltzen dira hor, pelikula horrekin, agur hartzairekin, eta pelikulak asko gustatuko da, zer esan handia emango du orain, baina hemendik urte batzutarrak gogoratuko gara. Julen Zubiete Tolosan ezagutu genuen pelikula honekin, ikusiko duzu, Julen Zubietek oraindik soka ekarriko du, zuzendari bezala, seguru nago. Eta, pelikula honekin, oso lan politu eta ekarriko digu goxoa. Etorkizun oparoa izan dezaken lantalde epatu duzu, Aitor, akaso etorkizun oparo egiztuena pelikula bera lartzen duen gai, ez? Artzantzaren hori eta akaso jasotak eratzeak berak ere badu garrantzia. Bai, testigantza bat da, egia da. Baina, hala ere, egia da pelikula ez doala nolabiteko nostalgia puntu horretara edo bideratuta, Da, erakutsi, gizaseme horrek zer bizitu duen, ze hausnarketa dituen bizitzaz, eta oso gauza politiak entzuten dira, Behin baina gehiagotan alako partxiki politu bat ateratzeko moduko ikusleari, eta bai, aldurretik hartzantzaren inguruko aldarri bat baita ere, ez? Esango nuke, bizimodu soil lasai baten inguruko aldarri bat.
Hori 27 minutuko pelikula izango da, gaur esango du, guztira 4 pelikula eskainiko direla, eta horietan bigarrena Eagleland izenekoa, Ignasi Lopezen pelikula, Mendi Filmenon 2022 ikusleen saria eta epaimahaiaren aipamen berezia. Eta hemen ez dakit hor morala, etika, hortidua, ezta? Eta makina batentzat alago zaska handi bat gainera da, pelikula hau, bai esperik gabe, alpinistentzat diot, eta batipat ezagutu dugun himalajismoaren urrezko aro horretan, zenbat eta nolako gauzak saldu diren aintzat hartuta, ezta? Stop motion animazioaz ari gara, alegia txontxongilo animatu batzuen inguruan egindako pelikulaz ari gara, horretan Ignasi López Maxua da, horretik Via Crucis edo eta El Granito bezalako pelikulak ere aurkeztuak zituen Mendi Filmen, eta Bilbon bezala han eta hemen aurkeztutako beste festivaletan ere 100ka sari lortako zuzendari bada, urrakurlanekin, buenos mal, da bere ekoizetxean horretek miatu nahi baldin badu. Eta kasu honetan ere, ari horretan jarraitu du ez, baina ari horretan gainera oso fin txorrostuz ez, arkatza kasu honetan. Bi alpinista, Marek Molek eta Bruno Grassi dira protagonistak, eta nola gailur bat egiteko zorian diren, gailurretan gailurra da, gainera, ez da? Eta alako batean geratzen dira, boritxe ez, oso gutxiren faltan gailurrera joan ezin da. Batak besteari esaten dira, baina niritsi bakina bezala salduko dugu, eta besteak bere etikan, ez? Eta nola beteko borroka horretan, gako artean, eztabaida horretan, gauzak nola evoluzionatzen duen erakusten du pelikula honek. Ez dut gehiago kontatuko. Baina, txispak daude hor. Zera, animazizko pelikula horretan. Hori beraz gaurko bigarren pelikula, eta hirugarrenak 12 minutuko pelikula labur bada, A Buffin Vacation izenekoa, eta kasu honetan uste dute Kanada ingurura edo joango garela, ez da, Aitor? Bai, oso urruneko lurmutur bata, urtean hilabete askotan izoztuta egoten den mendi eremu bakarti eta urrun bat, eta ara ezkonbidaia bat egingo du bikote batek. Ezkonbidaia bat, ara egiteko nork, beinola, bai bata zein bestea, bai mutila eta bai neska, bikotea ala delako, National Geographicek urteko abenturazale markatuenak edo puntakoenak izendatutakoak. Biak alabiak ezautu ziren beinola Buffin irletan zeharkaldi bat egiten, eta orain ezkonbidai modura plantatu dute atzera berezera ara itzultzea, eta kaiak puxka bat, eskalada puxka bat, trabesia izotzetan, borlakoak egitea 45 egunez erabate islatuta egonez. Ezkonbidai oso romantiko bat. Eta ala saltzen dute. Eta egia esan, ala bizitzen dute, eta beraiek ere bere humore puntu horretatik, freskotasun horretatik ala ematen dute. Sarah McLachlan eta Eric Boomer. Hau aipatu behar da, sail ofizialan izan dela Mendi Filme jaialdian, hau gaurko 3. proposamena, eta 4. Tofol Castanier, El Corredor Infinita Álvaro Iglesiasen lana, eta gauza bat esango dizut, Aitor. Izen Tofol Castanierrena ikusi denen eta 59 minutuko filma dela ikusi dena pentsatu dut beharko, eta honek gehiago ere beharko du, egin duen guztia edo egin behar duen guztia kontatukoa du. Mallorcako ultrakorrikalaria, parti bat ultretara ez, edo ditu dena, pixatadinean ere gora eginala, eta hortan ikeragarri destakatu dena, Mont Blanceko ultratrailean bertan ere podium egindakoa, eta jardunean ere oso indartsu da bilen mutila ez, korrika saio horietan. Eta baren soslaia da, pelikula honetan dakarkiguna, Tofol Castañer, mendilasterketak, ez dira mendilasterketak pantailera oraindik gehiegi eramanak, eta alde horretik ere azpimarragarria da hau, areago, gainera saria lortu zuen, Kirol eta Aventura filma honenaren saria lortu zuen Bilbon, eta alde horretik, segurunago, eta bereziki hemen Tolosako menditurrean, ikusleen soslaia perfila ezagututa, gustatuko dela, eta jendeak empatia handiz hartuko duela, hau, ez hori bakarrik, bada Tolosako amezketarrak guretzat Iker Karrera hortxe dukaguna gailurrean, haren Tofolen oso laguna da, eta gaur Ikerrek ere, bitz egingo ditu pelikularen inguruan eta Tofolen inguruan, beraz gindatxoa Iker Karrera jarriko dio saioare. Hori gaurkorako, martxoaren 6-rako, arratsaldeko 7:00 aurrera, Leidor Aretoan izango den eskaintza, gaur motorrak berotu, eta biharkorako, beste 3 proposamen, bat aipatu dugu, jada, Everest Sea to Summit pelikula hori aipatu dugu, eta biharkoan, beste 2 proposamenak, alde batetik, Adrenalin Sax izango da. Film laburra 12 minutukoa, kasu honetan ere, 2022ko Mendi Film Festivaleko sail ofizialean izan den pelikula. Izen burua dakarki, eta lehen esan dudan adira hori, ez da, Showtime, hemen badator, hemen Super Frenchy dator, Macias Gigo, tipo australiar bat, base jauziak egiten, aldi bere maitere surfean aritzen edo eta eski estremo egiten ezaguna dena, bere buruari ezarria dion ez izena da, Super Frenchy,
Eta bueno, erakusten du ez dagoela eroa, alegia hori nolabait ere justifikatu nahi du eta horregatik dator Chase Outgen zuzendari estatu batuarra da. Ark egindako pelikula hauxe, ezta? Matias Gigoren inguruko hausnarketa polit bat. Beti esaten dugu, ez da pitzadura daukaten hauek, justu horixe esatera doa. Pitzadura, kontatuko izan nik hau nola bizi dudan. Eta horixe da pelikulak edakarkiena, noski irudi ikusgarriekin eta butakari usteko moduko irudi egitekoekin. Sinopsia irakurtzerakoan, atentzio ditu didana hori izan da ez, jartzen du, abentura kirolei buruz duen ikuspegia esplikatuko du, eta gero argituko du, zergatik ez duen bere bura. Hainbatetan enfatizatzen da ez, azalpenak ematera gatoz, erotzat hartzen gaituzu, baina gu ez gaude erotuta. Hori da. Beste modu bat esango luke, eta haren azalean jarri beharko litzateke hori nolabait ja erabat ulertzeko eta asimilatzeko ez, baina berak esango luke zein dago eroago. Zu butakan geratzen zaren hori egun guztian hor egingo nuke, baina ez dut egingo, edo ni horla joan eta bizi nahi zen hause ez, hortxe. Hori Adrenalin Sax pelikula izango da, eta biharkorako beste proposamena, hau ere, 2022ko Mendi filmeko saio ofizialan izan zen pelikula, Jerome Tanonen Free Rider, kasu honetan, eskia eta snowboarda. Eskia eta snowboarda, gainera bi makinekin, Simona Jatamaten eskietan, eta snowboardean berriz Victor Delegu, bi figura dira, eta haien eskutik Alaskako menditzarretan sekulako jetxierak, sekulako lineak, eski muturreko estremua, eta gozatzeko irudiak. Ikusgarria den, esperik gabe, espektakulorra den, pelikula bat, bere intra edo barru historia ere baduena. Eta gero, lehen aipatu duguna ez, Michael Dillonen, perla hori, askotan ikusteko aukerarik izango estena. Everest, Sea to Summit, Tim McCartney esnepen abentura hori gogoan hartuta. Hori beraz biharkorako eskaintza, eta 3. eguna, martxoaren 8an, asteazkenean, aipatuko ditugu pelikula, baino ez dakit, jasotako sarien mailaren araberako sailkapen bat egin beharko bagenu, asteazkena da eguna? Sari nagusia, Unaccidental Life, beharra da, hor dagoelako, ez? Begira, hor badago galdera bat, ezagun askok atejoka etorri eta egiten didana, ez? Aitor, zein da eguna? Eta denei erantzuna ematen diet, denak dira onak, denetan asmatuko dezue. Egia da, aurten bereizu dudala, asteazkena nolabait esan ez, asteazkena izan litzeke helduentzako saioa. Alegia, ohitura oso handia dago Tolosan Leidorra family planean joateko, saio beketa ikustera, menditurra ikustera. Eta hor, nolabait ere nire zalantze txiki egiten dut, Unaccidental Life, pelikula luzea izanik, ingelesez jatorrizko bertsio horretan, eta jorratzen den gaitegiarekin zertaraino engantxa odezaken gazte edo aur bideko ikuslea, ez? Ia seguru nago baietz, eta arretxuko nitzatekela, baina, badazpadakoan gomendiotan hori egin dut, alderantziz. Bestela, horixe ez, kalitatea, bi pelikula, asteazkeneko bi pelikula horiekin, ikeragarria dauka saio horrek. Unaccidental Life, aipatzen ari naiz. Queen Brett, eskalatzaile estatu bat horra da bertan protagonista, Queen Brettek 2017an Josemirin istripu oso txar bat izan zuen, deskuido bategatik erori eta angeratu etzenean, baina gara, angeratu ez, bizirik bai, baina gerriz bera elbarri geratu zen. Eta arrezkero, gurpildu nauki baten dabil. Eta bere burua Superwoman bat bezala saldu gabe, eta erabat hortatik iesi, erakutsi nahi du bere burua, edo bere bizitzan nola bizi duen ez, gaur egun, bere penuria guztiekin, bere atzera begirako tristura hoie guztiak, baina aldi berean pozak ere ekarriz, gaur egun dena nola bizi duen, bere behar fisiologikotatik hasi, sexualetaraino joz, bere depresioak, bere gogo oso muturrekoak, denetik kontatzen du, baina oso modu biluzi batean, honesto batean, eta hori Hannah Taylor zuzendariak lortu du. Hannah Tayloraren zate oso laguna da, Hannah Taylorrek menditurrean oso lan politiak aurkeztuak ditu, baina honekin goia jodu. Eta hala lortu zen sari nagusia. Justu festivaletan, izan Europa mailan izan estatu batuetan oso ondo funtzionatzen ari zen pelikula zen, Bilbora iritsi zenerako joan deneko abenduan, eta Bilbora azkeneko emanaldia egitera etorri zen festivaletan. Hor, etapa bat bukatzera. Eta zer, eta sari nagusia irabazita errematatu zuten, biak alabiak Hannah eta Queen Bilbon izan ziren, Queenentzat lehenengo aldia zen Amerikar estatu batetik kanpo egan egiten zuena, dena balintza guztiak ondo doitu genizkion, sekulako kezka izan zuen horrekin, Bilbon eta festivalean, harentzako, haren gurpildu naukiaren zat, eta dena ondo doituten gote zen, oso gustura egon ziren, txoratzen.
Eta gainera esan dakoa, sari nagusi horrekin joan ziren. Bueno, esan dakoa, pelikula oso sona da, eta hori da, asteazkenean Menditurra errematatuko duena. Baina ez zaio atzera geratzen, horren aurretik datorren beste pelikula. This is Beth, 18 minutuko pelikula, Jean Randallena, eta kasu honetan, 2022ko Mendi filmeko epaimaiaren saria jaso zuen pelikula. Bai, eta hor azpimarratu behar dugu, Beth Rodenen irudia atzera eginez, eta bestak beste Leidorren, Menditurrean, ikeragarri ondo funtzionatu zuen pelikula bat gogoan ekarriz, The Down Wall. The Down Wallen, Tommy Caldwell zen protagonista nagusia, Kevin Jorgensenekin batera. Tommy Caldwell, Tommy Caldwell, eta Tommy Caldwellen bikote laguna izan dutakoa da gaztaroan Beth Roden. Pelikulan ere, The Down Wallen ere, hainbat denboran agertzen da, baina lakoten pop, bikotea hautsi egiten da, eta Beth Roden desagertu egiten da. Eta galdera ikurra handi hori geratzen da ez, baina zer da Beth Roden ez? Zein da bere evoluzioa ez, eta hori The Down Wallen etzan ikusten noski, eta galdera ikurro horri nolabait erantzunen baten dio pelikula honek. Beth Roden, jadagoneko 40etan sarutako eskalatzailea, eta honek ere oso era gordinan, Queen Bretekin gertatzen den bezala xeara, kontatzen du, bere garaian nola bizitu zuen muturreko eskalada dedikazioa, claro, izan zen top mundu mailan, bereziki horma handietan, baina horrek ere faktura ikeragarri bat pasatu zion. Eta faktura horri han sortu zizkion mamuei, han sortu zizkion anorexia arazoei, buru psikologikoki arazoei, hori guztiei nola buelta ematen puskanaka nola asmatu duen, erakusten du pelikula honek, eta handi batean 40etan nola bere 40etako gorputz berezkoarekin gai den, oraindik ere eskalatzen jarraitzeko, sare sozialetan alako batean jarri zuen bere argazki bat, bantxik ikusten dizkiona, ez, Gerriondoko telesturak, eta bularretako bat jarrita, eta han ere bere ximurrak, eta ikusten zitzaizkion, eta lotxarik gabe jarri zuen argazki hura, petada bat izan zen. Sare sozialetan sekulako erantzuna jaso zuen, denak sekulako empatiarekin hartu zuten publikazio hura, eta arrezkeroz, Berrodenek jarraitu egin zuen bideo hori, eta bihurtu dagoeneko jarraitzeko eredu bat, ez? Izan beharrean beti lirain, lerden, eta ni superwoman bat izan daiteke eskalatzen jarraitzeko horrela, eta beti aurpegi hori erakutsiz, ez du olakorik erakusten, eta hori da Berrodenek pelikula honetara erakartzen digun lekzioa, ez? Oso lekzio ona. Ez da kasualidad izango, martxoaren 8an, Queen Brett eta Beth Roden protagonista izatea Leidorren. Hori da. Aitor helduaien, amaitu horretik labur baldin bada ere, badakigu, Menditurrarekin Zumaian ibilizaretela duela gutxi, bazabiltzatela eta hemen, aurrera begira, non izango da Menditurra? Bai, arrasto ja politak guztien ari gara, dagoeneko Tolosako aia izango da, 10. Menditurra edo aurten, eta kalkula da, azarora bitartean, beste 30-40 bat gehiago ere botako ditugula. Berriki asteburu honetan Canet de Berenguer Valentzian egon gara, aurreko astean Bigon ere bai, datorren honetan hemen Tolosan, Agurainen, urrutixeago Biellan ere bagoaz, mendifilmfestival.com dago jarrita egutegia eta puskanaka ja, bai izatzen diren bezala aita saio edo egoitza bakoitzeko programazio ere, beraz, pista jarraitzeko hortxe, mendifilmfestival.com. Aitor helduaien, Mendifilm jaialdiko komunikazio ardura da, eskerrik asko, Tolosako Menditurraren 13. ekitaldi honen ingurukoak hain ondo azaltzeagatik, dena ondo joan dadila, eta entzulegi gonbitea hortxe, gaur bihar eta etzi, zazpiterritan, Leidorraretoan. Eskerrik asko. Zuei. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Hei, popon, hementxe Josh eta Jon. Garbitu belarria, eta gozatu pila. Irratitik munduran, Xatoken Moura. 15 igande iluntzeko 9:00 Xatoken Moura, naiz irratian. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta, naiz irratian, igandero 3:00. Literaturaz bai, baina ez hainbeste. Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakin nahi izaten dugu musikaria saioan. Astelehenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Arratsaldeko 5, segundu bat barru, oraintxe bai, Egoi Belategi, naiz irratiaren estudio zentraletan, eta gu, aruntzazken ordukoaren bila, Egoi, arratsaldeon. Baita zuei ere azken ordukoa da, esateko martxoaren 8 atarian gauden honetan Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak bat egin duela mugimendu feministarekin eta diskriminaziorik gabeko mundu bat ospatzeko aldarria zabaldu duela. Asteleheneroko mobilizazioetan iragarri dute pentsiodunek mugimendu feministaren aldarrikapen berberekin bat egingo dutela eta martxoaren 8 mobilizatzera deitu dute. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak adierazi duenez, soldata berdintasunaren alde borrokatzen dute. Lan feminizatuen gutxiespenarekin amaitu behar dela ere azpimarratu dute soldata arrakalak emakume langile pobreak eta erretiroan diru sarrera prekarioak dituzten adineko emakumeak sortzen dituelako. Bide batez, Euskal Herrian 1.000 eurotik beherako pentsioak dituzten emakumeak 200.000 baino gehiago direla nabarmendu dute ere, eta milaka direla 700 eurora iristen ez diren emakumeak. Gaiari helduta nolabait, inkesta batenak aipatu ere behar entzule, SATSE sindikatuak egindako inkesta baten arabera, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako erizainen 94%, estereotipo sexistak eta atzeragoiak pairatu dituztelako, baita iruzkin eta jarrera iraingarriak jasan ere. SATSE sindikatuak emakumearen nazioarteko eguna dela eta egindako inkesta honen arabera esango dugu, erizainen 57% eta 3 herrialde horietako erizainen 51%, lehen pertsonan sufritu dutela edo ezagutzen dutela lanbidearen irudi estereotipatu edota eta sexista hobeto esan da oinarritutako iruzkin edo jokabide iraingarri eta iraingarrien biktima izan den ikaskideren bat. Halaber, erizaintzako profesionalen 86% uste du estereotipo ohikoena dela oraindik ere beste osasun kolektibo baten mendeko lanbidea dela uste izatea. Era berean 50%ak baino gehiago uste du estereotipoei eusten zaiela bokaziozko eta ezagutza propiorik gabeko lanbidea delako eta 44,87%k sexualizatutako lanbidea delako diotenez inkesta horretan. Politikatik amaituko dugu besterik gabe nabarmentzeko PSek eta EH Bilduk aurrekontu akordioa lortu dutela berriz ere Eibarko udalean PSek €1.000.000 inguruko zuzenketak onartu ostean Subiranestak abstenitu egingo dira aurrekontuen onarpena errazteko helburuz. Jon Iraola Eibarko alkate eta PSeko kideak akordioa aurkeztu osteko prentsaurrekoan azpimarratu duenez, akordio honek herritarrentzako onuragarria edo hobeto esan da akordio, herritarrentzako onuragarria izango da. Eibarren lortutakoa bi aldek erakutsitako borondatearen ondorio da Eibarko alkatearen arabera. Gorka Errasti, EH Bilduren taldeko bozeramalea berriz, pozik agertu da akordio honekin koalizioak negoziatzeko duen gaitasuna erakusten duelako. EH Bilduk eta PSek lortutako akordioak askotan esan dugun bezala prentsaurreko hontan, elkarrizketarako eta akordioak lortzeko dakagun gaitasuna berresten dau, bi alderdiona. Uste dugu akordio hauei esker herritarren bizitza hobetzen duguna, eta inziditzia nahi dugu, edukiei buruzko akordioak direla askotan, Ibartzaren eguneroko bizitza hobetzeko helburua partekatzen duten bi alderdion artean kasu hontan. Onaino momentuz, errepidetan arazorik ez dugula dio trafiko zuzendaritzak, beraz konexioa bigarren kafearentzat eta gu bueltan izango gara informazio gehiagorekin, badakizue arratsaldeko 6:00 aurrera informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte.
Eskerrik asko Egoi Belategi, azken ordua hau, eta guk zinemari buruz hitz egin behar, badatorrelako Oscar sarien gala. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinema. Do you think I'm cool too? Or am I too into you? Lufthansako hegaldiaren atzerapenarena kontatu dizuet eta berak ere pairatu zuen igande bat aeroportuan galtzen ikustearena. Baina hemen dago, fin, etxeko lanak eginda, proposamen mordoarekin eta gainera porra bat egiteko asmoz. Gaztetasuna zer dena, Julen, Idoia Davila Oskudun, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zalizu pixatzen jetlagak edo. Ba, egia sanaz? Eztik jetlaga bere horretan ere, ez dut asko, baina, atzoko eguna. Hoi bai, zeitun hartu nun lo etxe iritsi, afaldu eta lota. Jama. Ba, izu, aztuta gonden, baina eskarrak Idoia gogoratu den, urtero legez Oscarretako porra osatu behar dugula. Zuk hartuko dituzu apunteak, June? Bale. Eta urtero bezala, gehien asmatzen dituenak jango ditu, nola izatzen, bai, gainontzeko gordainotako kroketak ez da egito sondo nola egiten dugun. Ez dakit noizbait inizan deun. Azkenean ez du inoiz bukatzen kroketa jaten ditugu, baina ja random edozin momentutan. Bai. Bueno, ez da plantxarra, Oraingo honetan, kroketa jango ditugu datorren astelenean, da ikusiko dugu norko ordaintzen dituen. Akaso ama tabernari izango, Javi, karri kroketa batzuk eta... Ordaintzek, Javi, ordaintzek kroketa batzuk, Javi. Bi hartze torre, Javi, Julen, esan bartzio. Esango zio. Hemen igual gidoian bertan jarri ezakegu, ezta? Zearen ondoan, nola zenuen buruan? Oso ondo. Beste batean iniz. Gero trampak egiteko, gero aldatuko ditu, nik hau esan nuen. Noski. Gaztetasuna. Tira, ba, Idoia, zuk bota, muntaiatik hasiko gera? Bai, pixkat teknikoetatik hasiko gara eta pixkanaka film honenaren sari horretara bide egingo dugu. Lehena, montajea daukagu. The Banshees of Inisherin, Elvis, Everything Everywhere All at Once, Tar eta Top Gun Maverick ditugu ze horretan. Zerrenda horretan edo, bai. Kategoria horretan. Wow, bi georgiarrak hemen nola goden. Bai, tira, ba, nik nera postua The Banshees of Inisherin gatik egingo dut, Mikel E.G. Nielsen gatik, eta uste dut The Banshees of Inisherin hori izango da nera postu zentrala, aurreratzen dizuet. Uste dut Oscar sarietan pelikula ondo saritu izango dela. Errepikatza balio du? Bai, noski. Zure porra izoratzea diagarre zure berdinak esango ditut. Ikartzak ziklista Danier haundiaren gurpila, bai. Hau niretzako gutxi gora bera da, Georgiako ligako kinila egitea bezala. Gutxi gora bera. Tira ba, June? Ba, ni ere nabil pixat alduta aurtengo filmekin, eta asko entzun dut Everything Everywhere All at Once, eta nik horrekin egingo dut. Ados, eta zuk Idoia? Ni horrekin zalantzan neuen, baina ustet Top Gun Maverick izango dutela, badelako akziozko pelikula bat, eta normalean horrelakoek, Muntaian margen gehiago guztien digu. Hori da. Egia da. Tira, ba, bigarren sekzioa, edo bigarren atala, soinuarena izango da, eta Idoia seiguzu hemen zein ditugun aukerak. Hemen daukagu lehenik All Quiet on the Western Front, Avatar The Way of Water, The Batman, eta Elvis, eta Top Gun Maverick berriz. Nik kasu honetan berriz Top Gun Maverick esango dut. Nik ere zurekin bat egingo dut, eta bai. Elvisek akaso joku pixkat emango du zentu hortan ere, baina... Nik Elvis esango dut orduan. Nik Elvis esateko asmoan eukan. Nik Top Gun Maverick, venga. Vale.
Oso ondo, bita bi, Top Gun Maverick eta Elvisen artean soinu honenaren saria. Argazki zuzendaritza izango da aurrena, Idoia, zein ditu aukerak? Empire of Light, berriz All Quiet on the Western Front daukagu, Bardo False Chronicle of a Handful of Truths, Elvis eta Tar dauzkagu kategoria honetan, eta ez dakite zein den zuen apustua. All Quiet on the Western Front, hori delako ikusi dudan pelikula bakarra, orain arte epatu ditugun guztien artean. Egia da, paisajistikoki eta argazki zuzendaritzatik joko asko ematen duen pelikula dela, baina nik hemen ja, nire lehenengo apostua egingo dut, errepikatuko den apostu bat da, Tar pelikulagatik, Florian Hofmeisterren argazki zuzendaritzagatik. Nik ere hori nekan buruan, ikusi deten aldetikan ere asko ditu ditelako gainera. Nik ez dut ikusi Empire of Light, baina ikusi Roger Dickens dagoela horren argazkila izan eta hori erabaki dut. Izango dela irabazlea. Beraz, hortxe gure lau apostuak, joango gara, bixi aurrera, egokitutako gidoi onenaren saria. Gidoi originala ez dena, egokitutakoa nolabait azaltzearren, liburu batetik edo beste historio batetik abietutako gidoia esango dugu, ezta? Zein dira aukerak, gidoia? Living, Top Gun Maverick, Women Talking, Glass Onion and Knives Out Mystery eta All Quiet on the Western Front dauzkagu. Azkena, All Quiet on the Western Front, nik? Nik ere bai. Nik ere bai, ze nominazio asko ditu. Eta hau nire ustez igual... Hemen salbatuko du gaua. Bai. Nik ere uste dut. Besterik ez du irabaziko. Bai, besteren batakaso bai. Baina asko zaiago ez. Hau potentea da, sari potentea da hau. Bai. Gaua salbatzeko moduko hau irabazita ja salbatuta dago gaua. Nik esango nuke bai. Bai, All Quiet... Ez jakindasunetik ari bai, ondo naiz, dena da interpretablea, ez da? Hau da, hauteskundetan bezala. Valorazio egin eta denek irabazi dute. Dena gaztelengo izan, valorazio positiboa. Nik uste dut, All Quiet on the Western Front idoia batekin salbatuta, baina juistu, ez? Honekin esatezu edo... Sari hau bakarrik jasota. Bai, nik uste dut oso kategoria garrantzitsua dela. Azkenen, gidoia da... struktura ematen diona filmari, eta, gidoi onena ez du, gidoi originala ez denez, hau da beste pareko kategoria bat. Ados, June zure apostua? Hombre, nien ez jongo beste alde batetik ani bazpada ere zuekin joa. Wow. Ni ja, bai. Horketak ordaintzeko beldur galanta dago hemen. Honek Nairo Quintana baino errelebo gutxiago maten ditu, Ukalondo asko ateratzen du, Ukalondoa. Bai, Nairo Quintana bezala. Baina tira. Gaur gehiagia izaz desartzen edekin, Barkatu zu hasi zara, Nien ez hasi. Bazkarian. Zuek ofenditu zehazte. 30 urteko zaharrakan. Zarrak. Gidoi honenaren sari... Idoia, zure apostua zein izan da? Esan du. All Quiet on the Western Front, ok. Gidoi honenaren, edo gidoi original, jatorrizko gidoi honenaren sarian, zaukera dauzkagu? Hemen daukagu Everything Everywhere All at Once, The Banshees of Inisherin, Triangle of Sadness, The Fabelmans, eta Tar. Eta nire hemen berriz jugu naiz, arrazoi berdinaren gatik, Martin McDonagh'en The Banshees of Inisherin ekin jungu naiz kategoria honetan ze. Baditu izendapen asko, baina uste dezitula gero asko irabaziko, eta honekin hau ere salbatuko da. Nik dauket zalantza handia The Banshees of Inisherin eta Triangle of Sadnessen artean. Ruben Osluren gidoia oso ondo jarri dute. Kritikaren onespen hori ere baduela, eta baina... Venga, The Banshees izango denera postuare. Nere ere bai. Ara, zera. Ni oso aldetan nago. Eta atzean hain ez gehatzen apuntatzen dena. Zer nizu ondoan jartzeko horrexagoaz dela? Bueno, berdin du. Zein azura postua gidoi honenean? Lehenengoarekin jarraitukot. Everything Everywhere All at Once. Ados. Nik uste dut adiez, Everything Everywhere All at Once izango dela gaueko galtzaietako bat. Asko espero eta inbeste jasoko ez duena. Nire bigarren aukera hori izango litzateke gidoi honenean. Hor zalantza daukat, baina bueno. The Banshees of Inisherin igande gauan dira? Bai. Igandean, bale. Bai. Taldeko gizonezko aktore onena. Eta hemen txere, batutan bina aukera, ze The Banshees of Inisherinek adibidez idoia bi izendatu ditu. Bai, ditu Brendan Gleeson eta Barry Keoghan. Causeway filmak Brian Tyree Henry dauka, The Fabelmansek Judy Hirsch, eta Everything Everywhere All at Oncek Jonathan
ke Kwan. Nik hau garbi Brendan Gleesonen alde. Geroz esango dau, biona da, eta horrelako esango dituzte, ezta? Bai. Pelikula berdinakoak irabazten bat mauten. Zuk egintzen nuen nire papera hon, eta... Hori. Ondo. Zuk esan duzu? Nik Brendan Gleeson, zuk bestia esango duzu. Nik Barry Keoghan. Nei gustatuko litzaiake Barry Keoghan izatea asko gustatzen delako, baina uste dut Jonathan K. Kwanek irabaziko duela, ze egin du horrelako itzulera bat, ze urte asko onda Hollywoodetik pixkat aldenduta, eta nik uste dut irabazteko aukera baduela. June? Txuen, izena bukatzet, bale. Nik ere nereak jarraituko den, ja hartu dut pelikula bat eta horrekin joan. Everything Everywhere All at Onceko Jonathan Kewanekin gatu naiz. Oso ondo, taldeko emakumezko aktore onenaren sariare hortz izango da jokoan, eta hemen ere bada, Juneren pelikulan hemen June arazo badaukazu, ze Everything Everywhere All at Oncek Jamie Lee Curtis eta Stephanie Su izango ditu idoia, aipatu zu besteak ere zein diren. The Whalek Hong Chau du, The Banshees of Inisherinek Kerry Condon, eta Black Panther Wakanda Forever Angela Bassett. Nik Jamie Lee Curtisen gatik egingo eta postu, Everything Everywhere All at Once pelikula bat. Orduan Junek bestea edo... Bai, Kerry gori kontra eramategatik. Ados, Stephanie Su, beraz? Ni Kerry Condonen alde egingo dut. Nik ere bai. Gizonezko aktore onena eta hemen izen handiak, orain arte ere taldekako sarietan badire izen handiak, pisuzko aktoreak, naiz eta gidoien egokitu zaizkien paper horiek ez izan protagonistarenak, hemen aktore onenaren, edo gizonezko aktore onenaren saria aipatzen dugunean, gidoiaren protagonismoagatik edo banatzen dira, eta hortxe boste hautagai gidoia. Bai, daukagu Brendan Fraser, The Whalegatik, Austin Butler Elvis filmagatik, Colin Farrell The Banshees of Inisherinengatik, Bill Nighy Livingengatik eta Paul Mescal After Sun filmagatik. Oso garbi ikusten dut hau, netzago Brendan Fraserrek eraman modu The Whalengatik. Colin Farrell. The Banshees of Inisherinengatik. Nire bihotzean Colin Farrell, baina uste dut Brendan Fraserrek irabaziko duela. Nik aurrekoan idoia kontatu zigunagatik eta nik uste ere, bai, nik oso gutxi jarraitu eta azken aldean. Testu inguru oso bat dagoela, sari horren inguruan. Horregatik, idoia kontatutako guztiarekin The Whale inguruan nik uste nun, arginek hau bakarra hori zen. Orduan, liberekin igual. Oso ondo, balabok esan dugu, ezta? Bai. Vale. Emakumezko aktore onena, eta hemen ere lehia dago. Bai, hemen daukagu To Leslie filmagatik Andrea Riseborough, The Fabelmansagatik Michelle Williams, Tar filmagatik Kate Blanchett, Blondeagatik Ana de Armas, eta Everything Everywhere All at Once filmarekin Michelle Yeoh. Ni denari naiz pixka eta seguratzen garbi ikusten ditudalako batzuk, eta hau ere garbi ikusten dut, niretzat sari honek Kate Blanchetten izena dauka, jada. Hau aipatu genuen behin idoia eta biok, baina tira, alaxe mantentzen dut Kate Blanchetten paper horrekin, eta gainerak eston papera iruditzen zait. Ez da bakarrik bere bilbideagatik eta badirudilako momentua dela eta bar, uste dut merezitako sari ere izango dela. Nik ere uste dut Kate Blanchettek irabaziko duela. Zu June? Nik ere. Nik kontra egingo dizuet eta Kate Blanchett esango dut, nik ere. Aizue, zuzendari honenaren sarira pauso emateko Michael Kiwanukaren Home Again honekin girotuko du azken sari hauen tartea. Eta idoia konta eguzu, zein diren, geratzen zaizkigun 3 sari garrantzitsu hauek. Zuzendari honena, nazioarteko film honena eta film honena. Zuzendari honenetik hasita, 5 hautagaitza hemen ere. Martin McDonaghek zuzendu du The Banshees of Inisherin, Todd Fieldek Tar, Ruben Oslunek Triangle of Sadness, Dan Kwan eta Daniel Scheinerek Everything Everywhere All at Once, eta Steven Spielbergek The Fabelmans. Ai, zezai hau, Martin McDonagh esango du nik. Nik esango dut, uste 89 ez duelako irabazi. Steven Spielbergek eramango duela. Nik zalantza hor dut, Steven Spielbergen, ez da egite, leyendak edo pixatuko duen eta sari hori jasoko duen, edo Todd Field tarrengatik izango den sari duna. Pixat aldatzeko, nik Todd Field esango dut. Nik Julenekin egingo dut bat.
Ez alduzu mantenduko Everything Everywhere All at Once. Oain ja kontra emateko dit, nik ja dena naztukoet. Julenek esan du, Martin McDonagh. Bai. The Banshees of Inisherin engati beraz, bi apostu hementxe, zuzendari onenaren zat. Nazioarteko film onena, 5 pelikula, Close eta IO izan ditut ikusi, beraz, apostua ikusi dudan batengatik egingo dut, baina bota Idoia. Hemen dauzkagu All Quiet on the Western Front, Argentina 1985, The Quiet Girl, Close eta EO. Nik Argentina 1985 pelikulagatik egingo dut apostu, iruditzen zait oso ondo eginako pelikula dela, eta uste dut akademiak nolabait bat egingo duela, naiz eta All Quiet on the Western Front ere ikusten dudan oso ondo kokatuta eta baita The Quiet Girl ez dakit. Nik Argentina, edo zein kasu dut. Nik bai, Argentina. Nik All Quiet on the Western Front esango dut, ze badago film honenaren kategorian, eta lehen urtean Drive My Car ere bat zegoen, eta kategoria honena ez zuen ez irabazi, irabazi zuen atzerrikoarena, beraz, horregatik bakarrik. Nik guztiz galduta nago film hauetan, eta ez dut aukeratuko bat, ez dakitelako, benetan, ez dakit ez da bat. Bueno, kroketa badak edo zein epatuko ditun. Sari ere nueko 85 horrela nominatu du, June. Horrek ez du balio, utxik ezin da, kroketak ordaintzera bestela? Baina eski Idoiakin jute oso horreixa da, Idoia kontrolatzen du gaia, orduan. Baina gero hau... Nik The Quiet Girl esango dut. Quiet Girl, oso ondo. Nik uste aukerak dituela The Quiet Girl, ez da laolako apostu ero bat, baina tira. Eta film honena, eta hemen pelikula asko dira, Idoia, uste dut denen inguruan hitz egin dugula momenturen batean, eta bestela ere, dagoeneko bai karteleretan, bai plataformetan nola ikusi zenitzaketen ere aipatu dizuegu azken aste hauetan, baina hortxe doaz. Top Gun Maverick, Women Talking, Everything Everywhere All at Once, The Banshees of Inisherin, Triangle of Sadness, The Fabelmans, All Quiet on the Western Front, Avatar The Way of Water, Elvis eta Tar dira hautagaiak. Beti izaten dira 10 edo akademiak erabakitzen duzen bat nominazioekin? Uste dut aldakorra izan dela, azken urtean barkaia zuen, ikitla jadokaz, wow. Bai. Behatzi 10 inguru horretan... Besterik gabe, Bai, nik uste aldakorrak direla, oza, dantzan pare bat gora beran ibili izan direla, baina... Tira, galdera luzatuko diogu akademiari Julen zuretzat. Hemen apostu egiten hasi behar da, film honenarekin. All Quiet on the Western Front. All Quiet on the Western Front, Julenek... Estela esango dinberez ere Julenek. Zinatzura, June. Ni Everything Everywhere All at Once. Idoia? Nik uste apustu segura, ez dakit, The Fables mandan, baina uste akademiak sorpresa bat emango dira, eta Everything Everywhere All at Once sarituko duela. Venga, nik Tar esango dut. Konfiantza gehiagiri gabe, baina ez dakit. Kroketa atzut jokoan ere ezkara hola, pobre gigiratu guzta. Javi gordaintza baditu. Hori bihar negoziatu beharko dugu. Beraz hortxe gure apostuak, porra egina dago, datorren igandean, igandetik estrenerako goizaldean izango da Oscar sarien gala hori. Eta, jakingo dugu, nor diren irabazle, galtzaile, sorpresak, ezustekoak, indignazioak, aserreak, suminak, pozak, dena gango da. Antxe jokoan, baina guke noski, astrenero bezala, gomendio batzuk baditugu zuentzako, oraindik ere, ibil zaitezkete esaterako, Oskarretako sari hauetan, irizpide hobea izateko, azken orduko bisionatuak egiten. Bintzat batzuk igual ikusteko aukera izango duzu oraindik. Plataformetan, baten bat oraindik zinemetan bueltaka ibiliko da. Baina guk proposamen batzuk badauzkagu zuentzat, Oscar sarietatik aratago, Oscar saritarako hainbat proposamen edo aneongo diren hainbat pelikula proposatu dizkizuegulako iraganean. Eta horien artean Idoiat, pelikulak eta telesaiak ere baditugu, telesairatik abiatuko gara, otsailaren 28an, hau da, joan den astean estrenatu baitzen, esaterako, Sky Showtime plataforman, Halo, ez da inola zamarran? Halo esango nuke, edo Hail, ez dakit. Egia esan. Nik beti Halo entzun izan dut, baina igual Halo, berez. Bai. Gaizki auskatutako pertsonei entzun da, baina Sky Showtime plataforma duela 5 hilabete iritsi izan, Hego Euskal Herrira, ez dakit Ipar Euskal Herrira iritsiko den, baina, behaien katalogoa zabaltze aldera, otsailaren 28an gauza pila bat sartu zituzten, behaien katalogo horretan, eta, horietako batzuk ekarri ditut, gomendio modura. Eta horietako bat da Halo. Bideojoko
frankiziaren egokitzapena da telesail hau, eta, bueno, Halo Xboxeko jokorik famatuenetakoa da, eta egin diren shooter onenetakoa. Weapons against the Covenant. He is lethal, upgradable. Protagonistak Master Chief, biologikoki hobetutako supersoldadua, eta Cortana adimen artifiziala dira. Eta mundu honetan gizakiak guda interestelar batean daude Covenant izeneko alienen aliantza baten aurka. What they did to us makes you numb. And you just decided to help me. Why would a Spartan do that? What does one do with a superhuman you're not sure you can trust? Hello, Master Chief. 2001 urtean kaleratu zuten lehen jokua, eta bueno, guztira 13 daude, beraz oso historia zabala du, eta bueno, historio desberdin asko daude, eta bueno, erabaki dute zatitxo bat hartu, eta 9 ataletan kontatzea, eta bueno, nahiko entretenigarria dela diote, bueno, oraindik Estatu Batuetan lehen urtean estreinatu zen, baina bueno, orain izango dugu guk aukera ikusteko. Eta bueno, nahiko lan ez da izugarria, baina bueno, nahiko lan txukuna egin dute, telesailetara moldatzea edo pelikuletara moldatzea bideojokoak ez da lan erresa izaten. Askotan nahiko lan kaskarrak atera izan direlako. Bueno, orain arte, ze bueno, The Last of Us ere hor badabil. Eta bueno, hau ez da maila horretara iristen, baina bueno, nahiko lan txukuna lortu dute. The Last of Us aipatu duzula, hemen uste dute 4etatik 3 engantzatu, eta gaur goizaldetik edo 8. atala ikusgai dago HBO plataforman, baina uste dut zuek biok baduzuela arazotxo bat ikusteko, eta akaso kroketa batzuk eskatuko ditu dela neuk ere spoilerrik ez egiteko. Zingo duzu ikusi ez da? Gaur ez. Ba, ikusi duzu? 8. Ez goizeko 3etan agertu da, ez da egit goizaldean. Jetlaga edo, eskolo. Ez. Baina jetlaga aurreratuta, ez da egit nik daket nekea, ni daukat Lufthansarekin gorroto oso gogorra. Baina, tira, nik gaur ikusiko dut, eta egia esan, idoiari ipatu izan diot, kriston engantza daukat telesaiarekin, eta daukate gogoa gaur bertan. Orain arte ibili naiz, pixkate, bueno, Zangalatraba, dena ja publikatuta zegoela, ba, nahi moduan ikusten, baina dagoeneko eguneratu naiz, eta orain astez-aste itxeron behar. Ba, berritxar bat dut. Bukatzen da. Urrengo astean. 9. Bai. Ai, ama. Ja. Etzia zu esan ba. Spoiler. Benetan. Nik ez nahi. Zer egin behar duzu zuen bizitzarekin. Ai, ama, nik ez nahi. Meni dagoeneko hasi nahi Succession rekuperatzen, zepsieta abandonatuta nukan. Iesan gustatu ditzaidan, baina gustatzen ari zeit errengantzatzea. The Last of Us bukatzen denean, Succession hasiko da. Beraz, bueno. Beraz, eguneratu beharra daukat, bigarren denboraldi osoa ia Successionen ikusteko daukat. Ez dakit banik ideia hona den. Tira, ba, Halo Sky Showtimek otsailaren 28an estreinatu zuen telesaia, aipatu bezala, ba, Halo bideojoko frankiziaren egokitzapena. Hortik abiatuta beste bideojoko baten egokitzapenera joan gara, The Last of Us, gaur dagoeneko ikusgai duzue HBO plataforman 8. atala, baina Sky Showtime plataformaren beste estreno bat, eta idoiak esan duen bezala, bueno, otsailaren 28a baliatu zuten danbateko emateko, eta Yellowstone ere estrenatu zuten. 2018an kaleratu zuten lehen denboraldiat, telesaionena, baina orain arte ez da hemengo plataformetan ikusgai egon, Estatu Batuetan estrenatu zen bakarrik, eta une horretan 5 denboraldi ditu dagoeneko Yellowstonek, eta guztira 57 atal. And the things I regret, I get to do different. You were right. They're building a city. Everyone's forgotten who runs this valley. I need you more than ever. Kevin Costner da protagonista. Ikusi dut. John Duttonen paperean, eta Estatu Batuetako rantxo handienaren jabea da, Yellowstone izeneko rantxoaren jabea. Eta bera eta bere familia indigenen erreserba baten, eta Estatu Batuetako gobernu federalaren aurkako guda batean murgilduta daude. Indigenen aurka, beraien lurra
rekuperatzen saiatzen ari direlako, eta gobernu federalaren aurka, parke natural bat zabaldu nahi dutelako, eta beraiei terreno zatitxo bat kendu. This ain't checkers, son. This is chess. Beti gazen klubean badaukago alako joera Brad Pitt eta Leo DiCaprio kokatzeko, baina Kevin Costnerrek ia 70 urte dituen honetan ere, pixkat el guardaespaldaseko Kevin Costner gogorarazten du, 70 urte ditu? Laro, 78, behatzi egitea da. Ja, nuke esango dira. Bai, ez oso... gero zineak dena pixkat moldatzen dula, ez bai aurrera eta bai atzera, makillajeak eta bar, baina sasoiko ikusten zaio, egia esan. Bai, Kevin Costnerri. Progress. Can't stop it, John. Watch me. Taylor Sheridan eta John Linson dira sortzaileak, eta Sheridan ezaguna da Denis Villeneuven Sicario eta David Mackenzieren Hell or High Water idatzi dituelako besteak beste, eta Wind River filma ere zuzendu zuen 2017an. Eta, badu horrelako kutsu westerna, badute horrelako kutsu westerna bere historio guztiek, naiz eta berez westernak ez diren, nahiko historio modernoak direlako. Eta, beti kokatzen ditu horrelako lekuetan Texas, Wyoming eta horrelakoak, eta oraingoan Montanara doa Sheridan. Eta botere harremanei dagokienez, pixkat Succession gogorarazten du telesaiak. Batzuk diote errepublikanoen Succession dela. Pixka bat telesail kontserbadoreagoa bezala, bestakit, baduelako ez kutsu western hori, eta The Godfatherretik mafiaren mentalitatea hartzen du. Aha. Hortxe proposamena, egia esan nik interesgarri ikusten dut. Yellowstone eta tira Sky Showtime plataforman ikusgai dagoeneko. Bost denboraldi ditu dagoeneko esan duzu idoia, beraz, long taste estiloko telesail bat engantzatu nahi duenarentzat. Bai, badago hor materiala ikusteko eta urrengo proposamenarekin ebaiz, mundu hori zabaldu dute, erabaki dute bi prekuela egitea. Bata da 1883 eta bestea 1993, biak dira Yellowstone telesailaren prekuelak, mini telesail formatuan. 1883 guztira 8 atal ditu, eta Dutton familia jarraitzen du mendebaldera egiten duen bidaia batean, lautada handietan zehar, bere bizitzeko leku berri baten bila. Onartu harri zegu Sky Showtime plataforma gurekin jarri dela harremanetan, bezletza bat eskaintzeko, torrexegatik ari garela gaur, euren 3 telesail proposamen eskaintzen, ze hau ere Sky Showtimeen idoia, eta hau ere otsailaren 28an bota zuten. Eta, esan dudan bezala, olako western klasiko kutsu hartzen dute Sheridanen historioek, baina benetako westernak izan gabe, geografia eta pertsonaia arketipoak generokoak dituelako, baina garai modernotan kokatzen direlako, baina honetan bidaia egiten du garai horretara. This journey will be dangerous all the way to Oregon. I believe in you. I believe in that boy. Protagonistek Dutton abizena dute, Yellowstone bezala, baina berez harreman handirik ez dute protagonista originalekin, eta oso referentzia gutxi egiten dira telesail originalari, 140 urte lehenago gertatzen delako, ez? Logikoa denez, eta, gero badaukagu 1923 prekuela, hau ere mini telesail formatuan, eta historia horretan, gerraren eta depresio handiaren artean kokatzen da. Eta hemen badute olako harreman bat pertsonaiek, izan ere Jacob 1883ko Johnen anaia da. Harrison Forden pertsonaia hori, beste mini telesail horren pertsonaiaren anaia da.
Harrison Ford eta Helen Mirren dira telesaile honetan. Bueno, inoiz aipatu dugu, ez, joera onden azkenek urtetan jago imaiako aktoreak telesailetan ikusteko, hau beste adibide bat. Bueno, Helen Mirren eta Harrison Ford pelikula asko nahi lituzkete, ez, euren repartuan, eta hementxe dira. Eta Harrison Ford uste, estreinakoz, telesail munduan. Bai. Hortxe beste proposamena, hauek badute idoia kaso abantaila bat, Yellowstoneekin aderatuta, bost denboraldi osoko telesaia izan gabe ere, 8 ataleko 2 ale direla, eta oso itxura ona dutela biek ere, ez, estilo aldetik baduela zerbait Yellowstoneekin, baina askoz laburrago kontsumitu daitekena. Gero hor zalantza dago ze ordenatan ikusi ez, askotan Star Warsekin eta sortu izan da eztabaida hori ez, ikusi behar da estreinatu den moduan edo kronologikoki, historian kronologikoki, hor prekuelatik hasten bagara, logikoa dirudiez, baina sortzaileak ez zuen horrela egin, beraz. Bakoitzak ikusiko du nola ikusi nahi duen. Ados, aizue, gauza bat kontatu behar dizuegu, aurrera egin aurretik. Gure Instagrama zutan da. Juneren mobilak bateria agortu dagoeneko notifikazio bakoitza iristen zelako danba. Neomak taldeak bihar Victoria Eugenian eskainiko duen kontzerturako sarrera bikoitza zozkatuko dugu gaur, hemendik 10 minutura. Beraz, azken 10 minutuak dituzue, zuen mezuak bidali, eta Junek zakuan sarditzen. Zakua ditu diot, baina ez da gize programa informatiko erabili duen Julen, nola beha gaztean dago zarrak. Du paperarekin egingo denuen, baina... Ez zazu dudarik izan. Nabari da. Ilargi berriak laguntzaren ondoan. Eta telesaili dagokionez, oiesek izan ditugu 3 proposamenak, eta hortxe Sky Showtimeekin egin dugune akordio komertziala, broma da, inorrek ez badu harrapatu baina. Eta telesaiak alde batera utzita, pelikulen proposamenak ere baditugu, biak aretoetan ikusteko, lehenengoa dagoeneko ikusgai duzuena, beste ostiralen estreinatuko dena, lehenengo hortatik hasiko gara, To Leslie, idoia. Michael Morrisek zuzendu du film hau, eta Better Call Saul telesaileko ekoizlearen debuta izan da film hau. Andrea Riseborough aktoreak du paper protagonista, eta aktoreak lehen aipatu dugun bezala, Oscarretarako izendapena lortu du. I don't know, maybe buy a house, buy something nice for my boy, just have a better life. Save my soul, ran through the night, lost in the woods. I want to be a good mom again. Benetako istorio batean dago oinarritua filma, eta protagonista Leslie da, Texas mendebaldeko ama ezkongabe batek loteria irabazten du, baina berehala xautzen du irabazitako diru guztia, 5 urte igaro dira, eta jada ez zaio ezer geratzen. Festatan eta alkoholean gastatzen du guztia, eta bere etxetik kaleratuta, semearen gana joaten da laguntza bila. You know what? It's my life. Baina bien arteko konbibentzia ez da ondo ateratzen eta etxera bueltatu behar izaten da Leslie. Baina herrian Lesliez lotxatzen dira eta bere lagunekin harremanak komplikatuak dira, bere semearen kargu egin izan behar direlako askotan, baina bestalde badakite ere dirua zuenean lagundu ziotela diru hori gastatzen ez da, orduan badute horrelako harreman nahiko tirabiratsua eta bat ere erraza ez dena. You don't gotta worry about me because despite your best effort, I ain't going nowhere. Angels are falling down on me. Good Christian people raised you right. You ruined that sweet boy's life. And what did you do to stop me? Lako drama tejano bat, badaukelako ez, Texas giroko estetika hori, narratiba visuala oso realista dala esan genezake ez, pixo batutan dokumentalaren girorare hurbil litekeena, edo behintzat ez duen aholako sobrekarga estetikorik, eta dena oso neurtua dirudi, trailerrean behintzat, eta aldiz drama bat atzean, bakardadaren inguruko hausnarketa bat dela esan note daitekin, edo zenbat gauzan hasten diren hor, baina badauka pixu dramatiko hori ez. Eta drogaren eta alkolaren menpekotasuna ere lantzen dira,
Eta, bueno, pixkate genero propio bat ere bada, ez? Pixkate estatu batuetako familia txiro hauei buruzko historioak. Ba horixe Tu Leslie proposamena aretoetan joan den ostiraletik ikusgai duzuena, Michael Morrisek zuzendutakoa, eta azken proposamen bat ostiral honetan estrenatuko dena, hau ere aretoetan, ba Retour a Seul, Retour a Seul, ez da inola oskatzen den, idoia, baina uste dute Seulera itzulera esan nahi duela, ez da? Bai, inglesez jarri dioten izen alternatiboa da Return to Seoul. David Chow zuzendari kanbodiar frantsesak zuzendu du, eta Cannes-en estrenatu zen 2022an Uncertain Regard sailean. C'est que je suis arrivée en Corée un peu par surprise. C'est ta mère? Biologique, je pense, ouais. Tu vas essayer de retrouver tes parents. Park Ji-min da aktore protagonista, eta ez dirudi horrela, baina bere lehen lan profesionala izan da. Eta Frediren papera egiten du. 25 urteko neska bat, eta gehiegi hausnartu gabe jaio zenetik lehen aldiz Hego Koreara itzultzen dena, Frantziatik bidaia eginda. Eta nahita edo nahi gabe, bere identitatea aurkitzen eta garatzen joango da bidaia honetan. Nahi gabe diot, ez duelako hizkuntza hitz egiten, hasieran ez dauka ikasteko intentzio gehiegirik, eta ez du integratzeko intentziorik, eta bertako ohiturak mespretxatzen ditu. Okay. What is your job? Misil Parayo. La James Bond girl. Elipsiak baliatuta 8 urteko kontakizuna egiten du filmak, eta 8 urte horietan hainbat aldiz aldatzen du bere pertsonalitatea, eta ez dirudi Freddy inorrekin harreman indartsurik garatu duenik, eta pertsonak etengabe zokoratzen ditu beraietaz aspertzen denean. Zuzendaria bera Frantzian jaio zen, baina 1979an desagertutako zinema ekoizle kanbodiar baten biloba da. Eta badirudi Freddy ulertzen duela bere kontradikzio horretan, berez izan nahi ez duen bizitza bat lapurtu diotela sentitzen duelako. Berak ez du Hego Korean bizi nahi, bertako kultura, ez du bertako ohiturak ez ditu errespetatzen, eta bera frantziarra sentitzen da, baina badu horrelako kontradikzio bat, ez? Nire bizitza hau izan ziteken, ez dut nahi, baina norbaitek kendu dit aukera hori, ez? Hementxe proposamena Retour a Seul edo itzulera Seulera aretoetan datorren ostiraren estrenatuko dena, eta egia esan oso itxura ona duen pelikula. Park Ji-min aktore protagonista, esan da bezala, idoiak aipatu bezala bere lan profesionala, baina pixkete ez da hartzen du, ez? Interpretazioan olako seguridade, konbentzimendu bat, eta pixkate izarra hundien edo pare kokatzen duena, beraz, interesgarri, ikusteko ere nolakoa izan daiteken, ez? Lehenengo olakoa agerpen bat. Bai, oso interpretazio heldua egiten du, eta gainera, esan dudanez, 8 urte pasatzen dira, eta nabari da, ez? Itxura aldatu gabe, 8 urte horiek pertsonaiarengan notatzen dira, ez? Igaro direla, eta hori ez da erraza izaten. Hementxe proposamenak, eta dagoeneko iritsi zaigu ordua June zozketa gauzatzeko. Ez da egitazken orduko mezure mas hartu behar duzun... Oaintxe sartu da bat, minon, jartzen du, duela 19 segundu. Sartu berri da. Asmatu du? Bai. Nahiko asmatzaile izaten ari dara, galdera nahiko erresagarri dugu, hori ere egia da. Galdera honakoa zen, zenbat kidek osatzen duten Neomak taldea? Bale, 36 erantzun egon dira, orokorrean, eta bik ez dute asmatu. Biek erantzun berdin eman dute, 5 eman dute, baina ez ziren 5, 7 ziren. Eta ezakit, pantalla erakutsiko dut ez, errexago ikusteko. Tramparik egiten ari ez garela. Ados. Bale.
Bale, hor daude asmatzaile guztien izenak, sartu ditut espezifikoki haien Instagrameko izenak, eta, bueno, pertsonan bakarra aukeratuko du. Ados. Bueno. Irabazle ezagun bat dugu? Bai, bueno, nik ezagutzet personalki klasean berekin egon nahi zelako. Bai, oza, berekin... Baina entzuleak ezagutuzak bere jardun profesionalagatik. Hori da, duela pare bat 3 urte hasi zen bere Julen izeneko proiektuakin lanean, eta, bueno, azken agerraldia uste eta gaztea sarietan ibili dela, eta ez dakit non irakurri nun, baina uste jantzi honenaren saria edo horrelako aipamenen bat edo jaso zuela. Orduan, bueno, It's Julen edo Julen Leturiondo zureiak dia sarrerak. It's Julen izan da garailea, jakinaraziko diogu sare sozial bitartez, entzuten ari ez bada. Entzuten ariko alda, zozketa izan da. Zegutxeago? Espero dugu entzuten aritzea, baina bestela ere, igual lanean dabil gizajoa, edo entxegurik badu, edo beste eginkizunik, edo eskalo. Beti ezin da, uinetan egon. Bihar arratsaleko 7:00 izango den kontzerturako sarrera bi eramango ditu beraz It's Julenek eta bertan izango du Neomak ikusteko aukera gure ahotsak egitasmoaren baitan, bueno, jakin duzue duela egun bi, larun batean izan zela Olatz Salvadorren kontzertua, gaur Maite Larburu izango da Victoria Eugeniako klubean, biharko kontzertu hori eta beste hainbat. Atzo, la bien querida jozunez, ziklo horretan sartuta egongo den? Bai, ez esango nuke, bai, gure ahotsak 2023, hortxe duzu, gaur Maite Larburu eta bihar Neomak, baina aurretik ere izan dira, topatzen ditudan guztiak, baina topatzen ez baditut ere, esan da geratu da, eta badakizue, borrango baterako bisibili, gaur bisibili zarete oso, baina It's Julenek eraman ditu bisarrerak. Nik zu eder ikusten zaitut baina arauak ala omen dira. Ine askatu, gona altxatu, tarrotxaz erantzatu. Bai, ezatuko dizut, Julen, Natalia Lakuntza, Olatz Salvador, La Bien Querida, Maite Larburu eta Neomak izan direla, egitasmo, gure ahotsak ekimena osatu duten 5 kontzertutako protagonistak, eta bihar izango da azkena, Neomakena, arratsaleko 7:00. Zuen zamak zenbat irauten dudanuaren bidean. Eta esan dizuegu, Georgian ibili garera idoia eta biok, han jaten ere ibili gara noski ligatu egin behar eta zilantro desente jandugu. Eta horrek piztu dite zilantroa nondik nora da bilen eta munduko sukaldaritza ezberdinetan zenolako pixua daukan azaltzeko beharra edo gogoa. Beraz, azken 10 minutu hauetan, gauzatxo batzuk kontatuko dizkizuegu, bai zilantroaren inguruan, baita wasabiaren inguruan, zaudete hor. Naiz irratian, bigarren kafea. I had to leave you and go away, but I think about you every day, in the morning and in the afternoon. I wish that I could see you soon, and when I held you I felt so fine. It was like there was nothing left on my mind. It was like Rockaway Beach in the month of June. I wish that I could see you soon. I had no plans to make. Zui gustatzen zaizue zilantroa June, badakit ideari baietz, una betan janduelako ez idoia. Bai, nei asko gustatzen zait. Ezin eta adibidez takorik jan zilantrorik gabe. Ara, pentsa. Horrek piztat eman digu, Mexikoko sukaldaritzan zilantroa oso presente dago. Nik gustora jaten dut, baina ez naiz berleziki itxu horietakoa. Esan dute, askotan, zakit pixkat, inbasibo eruditzen zait. Beste guztiari zaporeak entzen dion, baina gustora, bere puntuan, gustora jaten dut. Non kokatuko zenukezuk zilantroa, edo eze jakiekin janduzula esango zenuke?
Direktakoak aipatu ditu, niri burua torki daiz, oso presente zebitxean. Zebitxe peruarra jaterakoan, bai ala bai, zilantroa behar da. Bai, ez dakit. Bai, nik ere idoian aldetik jotzet gehiago. Bueno, nik ez da normalean botatzen duten zerbait janarira, baino bai adidez takoetan eta asko jate dutela eta gustora jaten duten zerbait da. Bai, zilantroak ikaragarrizko pisua du Ameriketako sukaldaritzan, baina izatez mediterraniarra da. Eta nik zusteko agartu dut egun hauetan, horren inguruan jakiten ibili naizenean edo jakin nahi izan dudanean. Eta gauza askorekin gertatzen den bezalaxe, joan etorriko bidaiak egiten ditu, hizkuntzak ere egiten ditu batzuk, eta honetan perexilaren antzekoa den itxuraz behintzat, ostuak antzekoak dituen produktu honek egiten ditu. Hemen teoria asko daude, batzuk Grezia aintzinakoan kokatzen dute, agertu ziren lehen idazkiak, beste batzuk Erroma zaharrean ere kokatzen dute. Ez dago ziur non agertzen lehenengoz, baina bai dago nahiko garbi aztertuta goi-mailako klaseek ez zutela gehiegi erabiltzen eta jende xumeagoaren sukaldaritzan erabiltzen zen zerbait zela. Al-Andalusen eta baita Afrika iparralde Iberiar peninsula hegoaldean Al-Andalus garaian edo asko erabili zen eta arabiarrek eraman oten zuten Indiaraino. Hori ere bada, ze Indian adibidez asko erabiltzen den produktu bada edo agertzen den produktu eta Asia guztian ere topa dezakeguna eta beraz diozu, ostras, nola gertatzen da hau dena. Arabiarrek Indiaraino, baina Portugal konkistatzaileek ere antxe sudeste asiatikoan edo dauzkaten hainbate kolonietara ere, eraman omen zuten zilantroa, eta zeinek eraman zuen Ameriketara, Espainiar konkistatzaileek, eta alaxe iritsi zen Mexikora, naiz eta gero, esan da bezala, ona pixkate bueltan ere iritsi den. Zer gertatu da Espainiar estatuan orokorrean produktu honekin? Arabiarrek erabiltzen zutenez, eta judutarrez ibiltzen zutenez, kristautasunak oso gaizki ikusi zuela zilantroa. Eta beraz, Espainiako sukaldaritzan oso gutxi agertu izan dela azken urte hauetan pixkat munduko sukaldaritzen joera hortan eta bata bestearekin nahasteko eta fusioaren baitan gertatu den arte, baina zilantroak pixka bazuen olako arrazoi erligiosoen edo traza hori sukaldaritzan gehiegi ez erabiltzeko. Eta beraz, naiz eta hemen oso presente zegoen, batez ere Espainiar estatuaren hegoaldean esan da bezala, bueltan etorri bar izan du gurean indar hartzeko. I know you come and tell me Virgilioren poemetan, Apizioren errezetetan, Erroman esan da bezala agertzen zen, eta badiote Tutankamonen Iobian ere agertu direla, alako aztarnak edo haren haziak ere. Beraz, oso iraganetik eta ikusten duzuen bezala, Mediterraneo isurialde inguru horretan orokorrean kokatzen dela historikoki. Gero, batzuk eta bestek batera eta bestera eraman eta edatu da mundu guztien, eta gaur egun Mexikon, Txilen edo Kolombian edo Perun, euren sukaldaritza lukete ulertuko zilantrorik gabe, baina ez da eurena. Tira, babarronak gureak ez diren bezala handik ekarri zituzten konkistatzaile. Taneko goratu dizkite bidaiatzen egindako pare bat, aurkikuntza edo konturatu nahi zen gauza pare bat, ez? Batetik wasabia, japoniar sukaldaritzan hain presente dagoen hori, eta euskal talde batek disko bat izena emateko erabili zuen hitza, wasabi, ez dela soilik Japonian erabiltzen den zerbait. Sushi-zaleak bazarete entzuleak, wasabia da orokorrean sushiarekin, beste jaki batzuetan alakaso Japonian erabiltzen da ez idoia, wasabia bera, baina batez ere sushiarekin esango nuke. Imaginatzen dut erabiliko dutela, baina orain plater bat enuke jakingo zetan. Nik ere beti ere ikusi dut hori krema berde moduan, soja saltxarekin pixka nastu eta jateko. Garai batean bazegoen alako sinesmena, hain da mina wasabia, arraiak arazorik edo balin bazuen, gordini jaterak orduan, wasabiak hori konpentsatuko zuela, gero zientifikoki, hori izan bentzen horrela, baina momenturen batean ala pentsatu zuten, eta wasabia azken finean da
gazteleraz rabano deitzen zaio, euskeraz errefaua edo lutxarbia, uste dut hitzabek ez ditugula gehiegi irabiltzen behintzat botanika giroan edo nekazaritza giroan asko ezkabiltzanok behintzat. Nik errefaua eta lutxarbia nituen ezagutzen. Rabano ere ez gehiegi, baina tira, inoiz rabano pikante kontzeptu hori ezagutua nuen. Eta azken finean, botanikan familia handi batean dago hau, tartean mostaza hazien landarea, hor bada beste produktu bat, zeit etorriko orain, naboa, ez da egitau, euskeraz nola esaten den, baina apionaboa ere bada horren arbia. Arbia hori da. Eta apionaboa, ez da egit, apio arbia, edo ez da egit nola izango den, baina hor alako nasketa bat. Hoi guztiak familia berekoak dira eta Europan ere agertu dira, eta kuriosoa da, Estonian, Tallinn hirian nengoela behin, Olde Hanse izeneko jatetxe batera joan nintzen, oso gomendagarria inoiz Tallinnera joaten bazarete. Gogoratzen zaren erako, gomendagarri. Igual izango da historia baskotan kontatu dudala, hori izan daiteke. Baina, Tallinn oso interesgarria, Estonia oso interesgarria, eta Tallinnen bertan Olde Hansa plaza nagusian dagoen jatetxe bada, bertako sukaldaritza baltikoa bereziki, Lituania, Letonia eta Estoniako sukaldaritza zerbitzatzen dituena, eta bertan nintzela, batean bazegoen saltsa moduko bat, nahiko antzekoa wasabi kremaren kolorera, baina beste testura batean, eta wasabi zaporea zuena. Ez da posible, ez? Nola gerta daiteke hau, hemengo herrialde baltikoetako sukaldaritza japoniarrekin harmanikote duen, nola gertatu den hau. Eta badirudi, ikertu nuenaren eta gaur pixka freskatzen ibili naizenaren arabera, kasualitate hutsa izan dela. Bi herrialdeetan bazegoela oso antzekoa zen produktu bat, eta biek erabili dutela antzeko moduan. Bertatik krema min bat atera eta euren sukaldaritzan protagonismoa hartu duela. Gerora, ramano pikante hau kurri batzuen sorreran, mostazarekin batera, eta hasi inguruan ere erabiltzen da, baina kasualitatetik omendu gehiago, ez dago antza denez bestelako lotura antropologikorik, Estonia eta Japoniarren sukaldaritzaren artean. Eta hau kontatuta, azkenen kasualitateak gerta daitezkela ere erakusteko beste anekdota bat, Kroazian enbilen bidei batean duela 10 bat urte, eta Zagreb hiriburuan, nahi nuen, Kroaziako sukaldaritza tradizionala daztatu. Olde Hansa Zagrebtarraren bilan ebilen, antxe. Eta topatu nuen, jatetxe bat, traditional Croatian food, zoragarria, gomendatu zidatena, anexeri, leku ezin ederragoa, kamarero etorrezan, oso jator, ingelesez ikaragarri ondo moldatzen etzena, baina beti ere esaten dut, nik Kroaziera baina askoz hobeto zekin arki ingelesa, eta esan nion, traditional Croatian food, any Croatian dish, like traditional, ez? Fish, very good fish, traditional Croatian fish, oixe, arraia tradizionala, eta Kroaziarra hori daztatuko dut, nola prestatzen duten, eta non atera zizkidan antxe, txipiroiak tinta beltzarekin. Ara? Hau igual ez da hain euskal sukaldaritzaren platera izango, ito ze behin gauzak pentsatzen jarrita, ez da inarraroa, munduko bitokitan, edo 17 norbaiti bururatzea, aizue, txipiroiak berak duen tinta hori baliatuko dugu, saltsa bat egin eta zerbitzeko. Eta naiz eta kultura batzuetan oso gogorra den, eta gure txipiroien tinta beltz hori ikusi eta nazka ikaragarria sentitzen duen jendeak, ze ohitura falta bat dago, ez, gauza beltzak jateko, hori Kroazian ere egiten dute. Eta eurek ere itsasoa dute, eta zergatik ez dute egingo, eta kaso gu baino lehenago egin zuten. Horixe kontatu nahi nizuen. Azken finean, batzutan kasualitateak, besteetan migrazio mugimenduek, kultura ezberdinen nahasketak, denetari gertatzen dela horrelako errealitateak bizitzeko, eta sukaldaritzak oso propio direla batzutan, baina gero badituztela antzekotasun asko, kasualitateak edo hainbat arrazoiek bultzatakoak. Retardados, tú me envenenas con perfumes caros, pero luego duele igual. Salgo de la cama, enciendo un petardo, se escapa otro verano en un furgón blindado. Todos los pájaros estábamos mojados, todo huele bien.
Eta hau kontatuta ez dakit inorri gosea sartu zaion, eta oraintxe jan nahiko lituzkeen, ez dakit ceviche peruarra, sushi pixka bat, Georgiako kinjali izena duten jaki goxoiek edo beste zerbait, baina arratsaldeko 6ak dira, oraindik akaso meriendarako ordua da, hola jaki sendoetan sartzeko baino ez. Goitxo amar, ez da, jaki sendoetan sartzeko. Idoia eta biok esan dezakegu, 3 ordu gehiagorekin bizi izan garela, guretzat gorputzak 9 ditu barruan. Bueno, oia itzakia jateko. Bueno. Egurra dago gaurre, Anda, zuke baina zuten egurra, Idoia da bilauzkodun plazer bat, eta printzipioz aste azkenera arte. Horrein orduan ikusiko dugu elkar. Bai, ordura arte. Eta June Romatiti bar guren zu ez dakite, bere bola dabil. Ostegunean etorriko zara? Bai, zeratik ez. Ikusko dugu. Zer gertatzen den. Zu Julen bihar arte. Bihar arte. Eta zu egin zule plazer baduzue. Bihar gu hementxe izango gara arratsaldeko 4:05 naiz irratian, bigarren kafean orain. Kike Gonzalezen kantu honi gutxi geratzen zaio eta arratsaleko 6etan minutu batean azken ordua, Egoi Belategi eta naiz irratiko informazioaren ariako lankideen eskutik. Trabajo en autobuses rojos. Esta tormenta de verano es un segundo de un invierno entero. El mundo gira en un sentido absurdo mientras yo te espero. Busco un lugar seguro y miro hacia otro lado si se puede, pero el mundo gira en un sentido absurdo mientras yo te espero. Keep calm and bigarren kafea.